Naiz irratian, bigarren kafea. Amaitu da korrika. Pandemia bat tarteko eta 3 urteren ostean, 11 egunez Euskal Herriaren ipar-hego eki-mendebaldea zeharkatu ditu korrikaren 22. edizioak. Amurrion hasi zen, han egon zineten zuetako asko gurekin, eta herri-zerri ibiltzeaz gain, urtaro ere ibili da korrika. Euripean egin zituen lehen kilometroak, elurra topatu zuten korrikalari bide bazterretan, eta egun eguzkitsu batean iritsi zen lekukoa helmugara. 11 eguneko ekintza izan da. 11 urteren ostean Donostian amaitu da berriro, eta aurtengo edizioan 11 minutu berandu iritsi da lekukoa bulebarrera. Eskuak hartuta, orain 11 da. Tatena paretzen denean, elkartuko gara bidean berriz. Zuetani, aurretik daukagun bidaia, eraikitzeko garaia baita. Berandu, baina iritsi da. Eta bertan zegoen Karmele Jaio zain, aurtengo mezuaren egilea. Azken egunetan Twitter sare sozialean apustu eta porra asko ikusi genituen eta asko aipatzen zuten Jaio, beraz, zuen lagunarteko kiniela irabazi baduzue, zorionak. Aragi bihurtzen diren hitzak aipatu ditu idazleak, eta Euskaldun zar eta Euskaldun berri etiketak deuseztatzearen aldeko aldarria egin du. Bat egin dugu guk Karmele Jaioren hitzekin. Sinistu ezagun euskara ez dela daukagun zerbait, garen zerbait baizik. Gainera, erreferente batzuk aipatu ditu Jaiok mezuan. Peio Zabala, Juan Mari Torrealdai, Elvira Zipitria, Julene Azpeitia, Izaskun Arrue, Maurizia Aldeturriaga. Baina lekuko barruko mezua irakurtzearekin, etzen festa amaitu ez da gutxiago ere. Bulebarrean korrikaren materiala erosteko aukera izan zen, Txurruka kalean artisauen azoka, eta Sarrigi plazan txerrikiak prestatzen aritu ziren. Bertso saioa egon zen Kaian, Beñat Gaztelumendi, Oiane Perea, Onintzen Beita, Sustraikolina eta Julio Soto bertsolariekin. Eta Zuloga plazan naiz gunea jarri genuen eta kontzertuak izan ziren bertan, Lamiak talde izan zen Oltzara igotzen lehena eta ondoren 6etan Mugak taldearen txanda etorri zen. Amaitzeko, ETS taldeak borobildu zuen eguna. Haze giroa. Esango nuke. Agertzen zara, gogoratzeko non dagoen izan ginen umea. Orain arte bidea batera egin dugun bezala, eskutik helduta sortuko dugu unibertso bat. Heldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia, irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean, zurekin batera berriz asmatu. Eta korrika gutxi balitz, beste hitzordu garrantzitsu batzuk izan genituen Euskal Herrian atzo. Frantziako presidentetzarako hauteskunden eguna izan zen atzokoa. Duela 5 urteko lehia bera izango da urten ere bozen bigarren itzulian, Emmanuel Macron eta Marine Le Pen. Ipar Euskal Herrian 7 galdera itxi zituzten bozkatzeko bulegoak eta emaitzen arabera, Emmanuel Macron gailendu da Ipar Euskal Herriko herri gehienetan. Hendaian aldiz, Melenchon izan da bozkatuena. Eta korrikaren amaiera ekitaldia eta hauteskunde ez gain, Sarako idazleen biltzarra ospatu zuten atzo Saran. 39. edizioa izango da urtengoa. Atzo publiko orokorraren eguna izan zen eta gaurkoa berriz profesionalena.
Biltzarraren saria Mikel Dubert antropologoak eta Lucien Etxezarreta idazle eta kazetariak jaso dute. Gaur Biltzarraren bigarren eguna izango da. Goizean goiz abiatu dute Xabi Paiaren hitzaldi batekin. Eta eguerdian, Gotzon Barandiaranek eta Rafa Ruedak mintzaldi musikatu eskaini dute. Eta Patxi Urkizu orain hariko da bere hizketaldiarekin. Mesopotamietan hemen denborandoa barrazkinoen gainean eta inurriak gerran daude. Uolak izan dira lastar. Literatura aipatu duzuenez, gaurko egunez jaio zen Banira Giri idazle nepaldarra. Saja Puraskar literatur saria irabazi zuen lehen emakumea eta Katmanduko unibertsitatean doktoretza jaso zuen lehen emakumea izan zen. Koldo Izagirrek Giriren poema batzuk euskaratu zituen. Libranazazu bizitza, betiko presatik. Libranazazu poema maite, zentzurik ez zuten hitzetatik. Eta zuk askatasuna esaten zaion hitz horrek libranazazu zure prestutasunetik, zure sakontasunetik. Eta Primo Levi idazleak gaurko egunez hiltzen 1987an idazle italiarra izan zen, memoriak, narrazioak, olerkiak eta eleberriak idatzi zituen, eta fasismoaren kontrako erresistentziaren parteide ere izan zen. Bere hainbat idazlanetan holokaustoaren lekukotza eman zuen, bereziki Auschwitzeko kontzentrazio esparruan egon zen urteaz. Sekesto un homo, hau gizona baldin bada izeneko kontakizun liburua 20. mendeko literaturalan garrantzikoenetakoa dela esan ohi da. Eta gaurko egunez hiltzen Laci Gibson 2011an blues gitarrista eta abeslaria izan zen. 13 urte zituela Chicagora joan zen bizitzera eta bertan Lefty Bates, Matt Guitar, Murphy eta T-Bone Walker gitarristen bluesa ikasi zuen. Gerora Ray Charles, Buddy Guy, Willie Dixon eta beste batzuentzat lan egin zuen. I cried so much since you've been gone, and I'm almost drowning in my own tears. Hey, I'll sit and cry, yeah, sometimes like a child. My poor little tears. Doinu hauekin gaurko saio ere aurkezten hasiko gara. AEKako Asier Ramondo Gorostizagarekin hitz egingo dugu aurtengo edizioaren balorazio egiteko. Idoia Sánchez García etorri da dagoeneko, gure xarma sexualitatearen inguruan hitz egingo dugu gaur berekin, zehazki eskurtinaz. Hala ere gauza bat, hitza emango dizuegu, Gaur egungo pelikula, baino motzagoa izango da gaurko saioa. Bai, izan ere, pelikulen iraupenaz ere arituko gara, Netflix plataformak hartu duen erabaki baten arira. Az gaitezen, entzuleak lokartu binolen. Apiriak 11 ditu, hau, bigarren kafea da, eta gaur, ostelena da. Zuekin, gaur hater xamar etorri den Julen Goikoetxea Orbegozo. Arratsaldeon.
eta iaia lorik egin gabe etorri den Amaia Resendegiluz. Arratsaldeon. Ni Goiuri Ezeiza landia naiz eta aje emozionala daukat. Arratsaldeon guztioi irratitik entzuten ari direnentzat eta arratsaldeon hemen txatean hizketan ari direnentzat aupa bikote dio Gorkak. Bikote? Ui. Hirukotea osatu dugu eta. This will be the one I've waited for. This will be the first time anyone has loved me. Bigarren kafeak gaur 377 saioa du eta ni 7 zenbakiren zalea naiz, beraz, gaur pozik nago. Arratsaldeak 4:11, 4:12 dagoeneko, eta esan bezala hemen 3 kotea osatu dugu, baina 4. zai dagoeneko. It's kind of wonderful because you show me just how much you care. You've given me the thrill of a lifetime and made me believe you've got more thrills to spare. Eta Natalie Colen abesti famatu honekin, ez dakit, gure maite dutak edo maite dutezak botako ditugu. Ikusi beharko gabea gaur ze aldartetan etorri garen. Julen, zuri egokitu zaizu, astea? Nik gaur maite dut ez batekin lehen hater ditu diazu. Ui, zer, enun espero. Bi aukera nituen pentsatuta, baina tira, egin bidazun aurkezpena eta gero, maite dut ezak. Ederra da koherentzia. Bai, ez da? Hai. Badugu, ezagun bat, guztiok ezagutzen duguna, barkatu inkoherentzia izeneko kantu bat egin zuena bere garaian. Ui. Gaur hemen falta den bat. Ui. No. Bale, behidatuko dugu. Eta zein da, zure maite dut eza? Besterik gabe atzo arratsaldean, zarautzen izan nintzen, lagun batzuekin, eta arratsaldean zehar, sekulako guraldia zegoen, sekulako giroa zegoen, eta konturatu ginen, izozki denda guztiak leporaino zeudela, sekulako hilarak zeudelak, izozkiak erosteko, eta gero, iluntze partean, txaldera gindoa zela, konturatu ginen, denda hoien inguruan eta kaleetan oroar, ikusi genituela izozkiak erosterakoan, aukera ezberdina daude, ezta? Batzuk kukurutxoan erosten dira, eta beste batzuk kartoizko ontzitxo hoietan, eta ontzi hoietako asko, eta ontzi hoiekin ematen dituzten plastikozko koilaratxo txiki hoietako asko, lurrean, kalean botata ikusi genituen, eta komentatzen aritu ginen, ez dakit, ez direla 20 kiloko metalezko pieza batzuk, urrengo zaborrontziraino eramateko modukoak, eta pixka pena mantzigun, ez? Horrelako giroa zegoen, eta beste jende zebilen leku batean, ez dakit, duztiak zarauztarrak ez ziren izango, eta kaso denek ez dute berdina egingo beraien herrian, baina atzo behintzat, iluntze partean ez dugu esango orokorra zenik zarauz guztian, baina leku batzuetan kaleek zuten itxuro, ez zela nahi genukena bezalakoa. Ados gaude, zurekin joren. The truth is told that you can get what you want or you can just get old. You're gonna Amaiita, zuk maite duta edo maite dut eza? Maite duta.
Oso. Gaur bezpozina gata. Ui, Bai. ene bada. Bai, bueno, duela, ez dakit aurreko astean izan zen edo, duela bi, maite duta korrikari eskaini, eta korrika honek berekin ekarri duen alaitasuna, postasuna, itzulera, eta hori duna. Eta asteburu honetan pasada Lezotik, beraz, bizitu dut, baina horrekin batera ikusi dut, berriro ere, nola, herri bakoitzean badaude, pertsona jakin batzuk, saltza guztietan daudenak, eta denetan lan egiten dutenak, eta denetan laguntzen dutenak, eta batekin jarri harremanetan, eta bestea montatu, eta hau ekarri, eta bestea ego, eta zehozen matxuratu da, eta laguntza, eta hori dena, eta konturatu naiz, nahiko orokorra dela, eta herri bakoitzan dagoela, behintzat bat bino gehiago ere izaten dira. Eta konturatzen naiz, pertsona hoiengatik ez balitz izango, gauza asko ez zirela egingo, herrietan. Eta orduan nire maite duta pertsona eskaini nahi nien, ze behaiek ere girotzen gaituzte eta kontagiatzen dute lan egiteko gogo hori, festarako gogoa beti badaukagu, baina festa batzuetan lan egin behar da, festa egoteko. Beraz, gaurko maite duta, behai eskaini nahi nien. Slow down, you crazy child, and take the phone off the hook and disappear for a while. It's alright, you can't Saltza guztietan dauden pertsonak aipatu dituzu eta alabeharrez Gorka aipatu behar du. Idatzi duelako bere maite duta hemen eta bera beti saltza guztietako perejia delako. Nire maite duta da korrika, ikaragarria izan da Euskaldunok lortu duguna. Gora, Iñaki Lasa, haze korrikaldia egin genuen biok Hernaniko bide osoan zehar. Eskerrik asko, bigarren kafeako lagunak, zuetaz akordatuko naiz. Izan ere, gure Gorka maitea, Iñaki Lasa eturarekin hizketan aritu ostean, korrikara joan zen, biak joan ziren elkarrekin korrikara, eta intentzio uste dut polte bat hartzea zela, ez da egin zenuten Gorka kontatuko diguzu bero. Eta dagoeneko hemen dago, beraz, berari galdetu beharko diogu bere maite duta zein den, Idoia Xarma. Hola, atxaldeon. Arratxaldeon. Zein da zure maite duta? Niri abe bai ez, azokorrika nahi zen zan, eta bukatu zan Donostin bertan, eta, han egon gitzen, eta porrateari hortatik fan bizan, baina, zelan amaiegia komentau dauen... Lapurtu egin dizu? Ez duz lapurtu, beste barik, pentseta jate hori aipatzea garrantzitsu bezala, eta, ja aipatu da orduan, aspergarri xabez gara izango. Así que, gauza kolektibo batetik, apur bat, ni zentristaua dan gauzatxo bat edo kontaukot. Osondo, gora egoa. Eta da, nire maite duta doia bideratuta, zenbat maite duten, nire xarmatailerrak itxia. Eta egiz esan, pandemian eraginez, eta holaxe, azkenengo 2 urtietan izan ditzudanak, atzamarrakin, oso urrixak izan die, aukerak, ez zeuzelako bez. Eta aurreko hastian, inal izen dauen, aurrera eruen gauen tailertxo bat, eta hori, buelto nitzen etxera, holaxe. Hola, pospozik? Ezin nauen kendu aurpegi txikez, irribarre hori, eta konturatzea azken baten hori, zenbat gozatzen duten hori itxen, eta benetan ikustia, ez dutela galdu hasiera batetik, proiektua sortu nahen ikuspuntu hori ez dela aldatu, eta hori gaina zela transmitiduteko, eta ez dakit politxa da, eta gainera, gero ez, etxera heldu, eta bikotiaz, ez dakit sensazen hori edo botatzean, esana, konpartirutian, berak esazten ez gisa da, ke guai egondan, azkenean sok ideia bat eukizaban, eta aurrera eruan dozu, eta hoen zatoz, ez dakize, herri batetik, eta bertan endozu jugaderria batekin, ez dakit. Eta bai, oso posin hau. Ze ona. Bide batez, zer egin behar dugu guk horrelako bilera bat edukin nahi badugu? Gustotez esan izen duela, batzutan enbuten duz arduria moban apurrat errepikako erra izatea. Ez. Irratia errepikapena da. Zelan? Irratia errepikapena da. Gisa, konstientenaz. Baina azkenean horbera erdigunien jartia olako hausetara kostizaten erreixa. Ez izu pentsau.
Orduan, bueno, nire sare sozialak hortxe dauz, nire Instagram kontua xarma_baja, berkatu, xarma _, bilerak, da? Bai, arroba eta bildua eta horrebe ondiokan hor gabitz aldatzen. Horixe, eta bertan, bertatik jarrezekian harremanetan nirekin zuzenian, mezu bidez, edo bertan emaila bebai ongo litzake, eskatu eskero, telefonua pasauko neukeo, batek pasau eskero, eta hori normalien kontaktuan jarten gare, nik asaltzen dut zuezela nitzen duten lan, ozer dan eskintzen dutena, eta adosten dugu egun bat, eta maleta kotxien sartu da, bertara. Zoragarri. For a long, long day with you. Nik kontatu behar dudana, ezakit maite dute edo maite dute zadan. Bietatik du. Aritu naiz ikusten, egun hauetan Twitter sare sozialean, pertsona batek egin dituela publizitatearen inguruko analisi batzuk. Horietako analisi batean, Akinoekien biba telesaia begiratu du, eta ikertu du, eta bertako argazki batzuk jarri ditu Twitterren. Eta maite duta esan nahi nuen, ze maite dut ikustean nola iragarkiei erreparatuta nola gizartea aldatu den ikusi dezakegun. Ez beti, baino askotan bai, eta badaude ez, nabardura txiki batzuk, eta ikusi daiteke bertan nola aldatu den gure gizartea. Baino kasu zehatzau maite dut eza da, eta kasua honakoa da. Akinoekin biba telesailean egiten zuten product placement asko. Hau da, gertzen dela pertsonai bat eskuetan, ez dakit, zumo, ero, esne botila bat duela, eta orduan beti esnearen marka ikusten da, eta kamerari begira, eta ondo irakurtzeko, eta ikusleek ikusteko begira. Familia honek esne mota hau edaten du, horrelakoak. Telesaio honetan, eraikin batean oinarrituta dago, eta eraikin bateko bizilagunak ditu protagonista, eta joan etorrian, askotan, erosketak egitetik datoz, edo erosketak egitera doaz, edo sukaldean daude boltxetatik erositako ateratzen, eta erosketa boltxe horiek beti izaten ziren supermerkatu zehatz batekoak. Eta hori barneratuta zeukaten gidoilariek, arte zuzendariek, mundu guztiak, ze hitzarmen bat zegoen supermerkatu marka batekin, agertzeko beti marka hori, eta erosketa egitera balin badoa X pertsonaia, ikusi daia gero non zedendetan erosi duen. Eta horretan ari zirela, telesaileko pertsonai batzuk erosketak egin behar zituzten, eta hor juntzen telesaileko gidoilari bat denda hortako boltsak eskaintzera. Eta esan zion publizitateko arduradunak, ez, hemen ez. Nola ez hitzarmena daukagu, eta estena guztietan supermerkatu hau agertu behar da, supermerkatura balin badoaz. Eta bi pertsonai hauek homosexualak dira, eta bikote dira, eta supermerkatu honek esan du ez duela bere marka erlazionatu nahi homosexualitatearekin. Beraz, telesaia ikusten balin baduzu, mundu guztiak ditu. Boltsa batzuk, isa supermerkatuarenak, eta bi pertsonai horiek ez. Eta hori maite duteza da, noski, horrelako ez dakit diskriminazioa, baino maite dut ikustean nola aldatu den gizartea eta nolakoa zen duela ez hainbeste. Hace chapa. Baina barkatuko diazuek gaur idoia da bilauzkudun ezago, eta ez ditu aipatuko puri-purian dauden telesaiak, beraz, niri egokitu zait telesail bat aipatzea, eta gero Julenek, pelikulen inguruan hitz egingo dugu. Eta horrela, astera goaz. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Tell me something I need to know, then take my breath and never let it go. If you just let me invade your space, I'll take the pleasure
Eta dagoeneko gure entzulek badakite abesti hauek entzuten ditugunean, hau da, gure sexy masturbation playlist entzuten dugunean. Abesti hau guretan playlist hortan dau. Bai. Bai, Da, ritmoa markatzeko. Bai, esan minut, ulertu idazue, ez da kantua ejaten ikustatzen, baizik, eta ez dutela irudikatzen nik playlist hortan, ostakit. Ez dakit. Ondo. Azken aldian, beste asko krekin naizego hau pasatzen, Bai. Aktualizatu inbergagu. Edo guria sortu zango aurreko bat. Bai. Hori egia da, esan. Beraz, badakigu sexualitateaz ariko garela gaurkoan idoiarekin, beti bezala, baina gaia ez dakigu zein den. Bueno, guk badakigu, baina gure entzulek oraindik. Bai, Amaiak lentsi bau dau. Esan duzu? Egia da, esan duzu. Ez etxi batu. Esan duzu. Hori da. Deitzen da clickbait, irratiko clickbaita. Hypea sortu duzu. Hype. Yeah, baby. Hype. Aha. Egia da. Hype euskeraz ikus mina. Izango da. Nolez, jakin mina. Dena helakoa. Pentsatuko dugu itza. Pentsatuko dugu zein den itza, baina bai egia da spoilerra egin du Amaiak eta gaurkoan eskuirtinari buruz hitz egingo dugu, ezta? Holaxe da, bai. Beti bezatia, gai honek nik planteetan ditu dela, baina batematek eskaerarik euki eskero, ez da bakarrik oso aberasgarria izango litzakela da nontzat, beziketan niretzat be, superlaungarria, karo, ideiak be, muga bat auki, Beraz, entzule maitea badakizu. Bai. Proposamen bat balin badaukazu, apuntauta. Hori da, idatzi txatean, edo bigarren kafea abildua gmail.com imaiera bidali, edo gure sare sozialetan mezu pribatu bat bidali, zagian ez dakit, agian lotxa ematen dizu. Beraz, bigarren kafea bai Twitter, bai Instagram, bai Facebook, Twitch, bueno, gur leku guztietan gaude. Beraz, TikTok falta jatzu, ez? Badaukagu. Wow. Ez dugu erabiltzen. Badaukagu? Ez dugu erabiltzen. Nik zergatik enekin hori? Kontua badaukagu. Erabili nahi duzu? Nik ez, baina TikTok errona izango zinak egia esan. Bizi berritu behar dugu bigarren kafearen TikTok kontua, bai, arrazai. Tira, esan nahi nuena da, edo zein bide. Bai, plataforma batzuk badaukutuela aukera. Hori da, mezuak bidaltzeko. Edo bestela hemen di pasa. Etorri, hemen kaletik, pasatzen balmia zaret Tolosatik, sartu, eta, bueno, etorri, arratsaldean, kaixo zer moduz, ondo nik, aurkezpentxo bat, eta gero ba esan. Nik egin onta. Oida, barkatu, banga noia. Listo, horixe. Baina gaurkoa, zuriotu zaizu. Bai, hori da. Eta gaurkoa da, eskuirtina. Hola xenda. Eta, bueno, egisa esan, naiz eta pentseta jaten badala gai bat, ez behazkenengo urtietan, ezaguna indana ero, ez, azken baten nik bezizu pentsau, indala asko arte banek izenik zer zan hau, baina, bueno, badakitu zer dan hori. Bai. Bueno, esango ez, bada espada. Bestela galdetu ingo dizuleko. Oida, bai. Galdetu betut igual, oza. Ez jarrera, baizik eta jakitzeko zei ideia dauzen aurretik. Ze orokorrian eta azkenian, irudibidez daukoen hezkuntza sexual bakarra pornografia da nenean, oso lotuta dau kontzeptu hau, hori pornuakin, berakin, orduan. Zuri esaten motzu, bai, eskuirtina gora, eskuirtina bera, zer esango zeukez dala, o zer da oin bertan daukotzun informazioakin dana zuretzat. Nik hori esango nun, eskuirtina askotan, lagun artean hitz egiten, jendeari, batez ere, gizonezkoi nere inguruan, Bai. Hitz egin duten pertsonekin. Dakate buruan, hori, kristoan urjauzi bat, ateratzen. Itxurri bat, bai. Bai, eta esaten nun, joño, ze suerte hain beste ikusi bat ez dute. Claro, desde luego. Baina, claro, gero konturatzen zera ikusten dutela, pornografian, efectivamente. Horren, pues, bueno, así más. Baina, bueno, hori, pornografian irudikatzen dena da, emakume bat orgasmo batera iristen denean, gaina iristen den bakoitzero. Orgasmo bat dut, bentsa sarata ondixek. Hori da, botatzen dula kriston,
ba hori, ur jauzia, eta askoten ekiparatzen dela gizonezkoen ejakulazioakin. Ados. Eta ba hori da, norbaitek ez baki. Nik hori, Bai. imaginarioan. Hori da. Nik esango nauke orokorra dala, pentsakera hori, ez? Eta gainera, hitzak berak be, ez da usten lekurik definizio askoz orokorra eurako. Azken baten squirt hitza, edo squirting izango litzakela ekintzia bera, hitz ingles bada, eta definizioz esatia gure dauena da, txorrota edo isur jariakin baten isurketa, osa gurutezan azkenian oso bat dator, ez? Daukoen, zuk esan duzun, imaginario hortan daukoen irudi horrekin oso bat dator, ez dut, bueno, hau da, beste barik. Egisa da, eta oso tristia dala nire ustez, eta honekin gurotezan izendeik, oza, baten-bateke honei buruz geixu jakin ezkero edo gure dana, eta ikusten bada momentu baten, hankia sartzen abilena gure dana, mesedez zuzendu, ze tristiena edo gurotena esan da honei buruz, nahiz eta dan, gure gorputzetan presente dauen edo posible dauen prozesu bat, edo ez dakizelan esan, gaitxasun bat daukoena, geixenak die teoriak. Edo hipotesisetan landutako gauza bada. Hau da, ez da izan esplikau. Osa, dauz ikerketa oso disparrak, dauz ikerketak estiela oso estrapolaurreak, oso lagin gutxiko zerak dielako. Orduan, dana da hori, en plan, bueno, dau teoria bat esaten dauen hau, dau hipotesi bat esaten dauen hau, eta, klaro, eta esaten duzu, hori, zelako tristia, baina zuk entendiru bida hau dana kontekstu baten, nun emakumezku hone sexualidadiak, beti doia, urte pila bat atzera, ez, eta hori ikusten da, 1980 hamarkadan gutxi gora bera, gizonezkoen sexualidadia ja, izan lantzen, eta klitorisan benetako irudisa 1988 da. Hori da, atzo. Hori da. Orduan, ulertzen duzu ez da izan esan, horregatik esaten dut hori, azkenean honek danok die teoriak, die korronte desberdinak, saiatu naz irakurten, eta hitzen muten, hori, dausen ikerketa zientifikuei, zela baitz, baina, bueno, jakin, zoritxarrez dala hori, gure gorputzetan pasetan dagen zeo zer, eta da, en plan, bueno, izelik hau, edo, igual ez, ez dakit. Fight for the both of you. I don't think this is fixable. Egisa da, gai honei argi geixen, edo bintzat konnotazio zientifiko geixen emuten dotzan ikerketia 2011an plazaratu zala. Orduan, gaur egun zaharkituta gongo litzak, azkenean publikazio zientifikoek burturteko baloria ereukiko dauela esan leike, ez? Buri bintzat nik buruen daukete gradu amaierako lan etxerakuen, beti zain zuzkoen bosturteti berakuek, ojo. Azkenean, ondori estatzen dalako ez, ikerketa gaidan zeo zer, ez da gizan, ikertzen geixautan fango dala, orduan hasierako hipotesi horrek, rebatiruten fango diela, baina, bueno, ikusten da, kasu honetan ez da laula xen. Así que, bueno, beste barik, esaten dutzuet, ikerketa horretan, edo, bueno, aurrera eruen zan modua, erantzun hau, edo gorputzan erantzun hau, ikertzeko, izan zen, emakumion, emakume talde bat hartu zen, eta euren erantzun sexuala landu zen, dauzen erantzun sexual, giza erantzun sexualak daukon fasietatik, hau da horrek zengo litzake, desira, esitazioa, meseta, orgasmoa, eta rearrezezinua. Orgasmoaren aurretik zesan duzu? Meseta. Deitzen dane olako lauta da moduko bat. Bitu, jazta, bez, urrango baterako beste gai bat. Fasiak landuko ditugu. Orduen, emakume talde honi eskatu jakon, estimulo, kitzikapen sexual batera esponiruta egongo zien, orduan eskatze jaken, ikerketako zati hortara heldu horretik, eurak komunera joan eta txixa itxia. Hau da, euren maskurixa utzik egotia. Orduan, gerora, kitzikapen bat jasan zauien, bezaten motute egin, ja ez nazartu bezan euren buru egin daku edo zelan gurtuzan, badakitala banakakua, eta orduan, eurak igartzen zauen, emakumiek gaitxasun eukienian asaltzeko, eskuirta urtengo gado, hori ingot, momentu horretan beste ekografia bat edo itxesan, eta derrepente ikusi izan zelan maskuri hori berriro zauen beteta. Eta behin, eskuirten jagertatuta gero, berriro ikusten behiratzen zen maskuri hori, eta jokoan konprobatzen zen, utzik zauela. Eta nik uste ikerketa honek ekarri zauen gauzarik, alde batetik zerteroen, bentsate benetako tasun geixen emusotzana, eta aldi berian buru askok itxian ondorio izen zan, esatia, jariakin honen jatorrixa,
maskurixa bera sala, eta kanporatzen sala uretratik eta ez vaginatik. Orduen, claro, zelan azaren dut, hau honek azkenean dauko, imaginario popularran, esan da, komponente pila bat ditxun, hori aldatziak zizu pentsa, zeineko nartu bida utxisa itxen dela. Ja, bai. Eta, claro, ez da perrexa. Orduan, sartzen da, ez jakintasuna, lotzia, kaldoe kultibo bat gustora eta lasai gai batena berba ez itxeko, estupendo, esaten da. Orduan, gerora, hori, ikerketa honek eskaini zauen, ezagitu, hori, datu horreiri esker, ondorioztatu zen eskuertina 3 faktoretatik, 3 faktorengatik sortuta edo egongo litzakela. Alde batetik, biharrezkoa esan esitazio maila oso altua. Orokorrian, gurot esan, azkenian dozen gorputz biharrezkoa da, sexualidadian hori lantzen dut, esan dutzueten erantzun sexual horretan, katai hori kateatu galizateko, fase bat bestian atzetik fanalizateko, ezitazioa biharrezkoa da, hau da, oso zaila izen leike, zeran da batetik bestera bateko orduan, egin baten, bai orgasmoa, bai, ezitazioa bera, lasaitxasun egoera batek baldintzatzen dauen enean, tenso baldin bazauz eta espazauz exito eta burua beste gauza batera baldin badukotzu ez da hori gertatuko. Orduan horregatik nahiko garrantzitsua dela ezitazioan komponente hori. Beste batetik esaten da estimulazio konkretu batek eukiko dauela zer esana. Eta bai hor sartzen da G-zona maravilloso horren estimulazioa, eta gero baitxa, klitori uretrovaginala, deituko litzake komponentea, esazkenen gure soro pelbikua emakumezku hone, edo, albun pertsonen soro pelbikoa ikusitxa, gure uretra, klitorisa uretra eta vagina oso gertu dauz, orduan, komplexu moduan hartu lehizke estimulazio bat eskaintzeko momentuan. Eta gerora, eta ikerketa honek esaten dut eten, emunzuzkun, holan, datu handixena izen zen, basopresina hormonak prozesu honetan daukon zer esana, edo. Oina esaten da, cosas más densas esaten dana. Basopresina? Bai, basopresina deitzen da hormona bat, gure gorputzean daukon funtzioa dela, da antidiuretikoa. Hau da, bere gaitxasuna, bere egin biharra edo gorputzean da, giltzurronen filtrazioa kontrolatzia. Eta bertan ikusi izan, edo bertan ondorioztatu izan, akorda honi danak hipotesiak jarraitzen da bila izeten, ez da gizan esan, estitazio oso intentxo eta oso konkretu baten ondorioz, basopresin hau desdoitu edo desorekatu ingo litzake, orduan, bere gaitxasuna giltzurronetako filtrazioa kudeatzeko, soratu edo ingo litzake, orduan, naiz eta momentu horretan maskurixa utzik egon, azkenean filtrazioa bere erritmora jungo litzakelako, momentu horretako, sexu aktibidadean ondorioz, basopresina soratu ingo litzake, orduan filtrazioak eleuke ondo funtzionatuko, horregatik bapatian filtrazio oso askar bat emongo litzake, orduan horregatik esan leike kanporatzen den likido hori, dala hori gernua bera da, baina oso diluiruta. Hau da, bai analizisa egin da bertan, bai ikusten da, badauzela, urea, eta azkenean gernuak berak daukon komponentiak, baina oso diluirute da. Osa, ez dau filtrau barik izango balitzaken moduan. Kuriosua da, asko erderaz badau esaldi bat esaten dana, Te meas del gusto. Eta zentzueukiko leuke momentu hontan. Bai, oso kuriosua da. Azkenean, segatik esaten da hori, esan duzu, igual. Oye, imaginario popularrak ez den gaizki. Zerbait bazekin esaldi hori asmatu zenak. Hori da, kuriosuena eta netako importantia beba dala, da, honei esker ikusten dana eskuertina bera ez dala erantzun orgasmikoa. Hau da, eta hori bai da, Lena Maiak esan dauen moduan, pornografiak asko lotzen da eskuertinan momentu orgasmoan edo klimaksan momentu horrekin, ez decir, a tope, ja honekin, ez dakizu bukatu dudana edo ja injau. Orduan, naiz eta egisa da batera pasau leikela, hau da, orgasmoa eta eskuertina momentu berdinien fan leike, ez dauz lotuta, hau da, prozesu guztiz independientiak eta emon leike aurretik, emon leike ostian, eta ez daukozetan urten hori txorrota baten moduan,
egisa esango duet, normalen alitzake justo kontrakoa espazetik, bai, eta gero be kantidadiak, beti muten da hori, sekulako kantidade txarrak jariatzen diela, eta pertsonatik pertsonara aldaketa handixe egongo dat, kanporatzen den kantidade horrekiko. Baina gero bai posible da, kanporatzia urrengo mixinuen, hau da urrengoan txixa itxengo jazelan, zuk esan duzu, bezizko inbertan indot txixa, baina momentuan igual ez dozu jariatu, eta gerora komunera botatzen da, orduan, horregatik zaintutana oso teorikoa eta horaz. Mitoak erautsi behar ditugu. Bai, ez da erreixa, baina karo, mitoak erausteko ezagutza bi oso. Bai. Eta dana oso teorikoa danian, basaia da. Baina karo, azkenean ikerketa honek aurrera eroateko, ikerketa dana moduan, irudikatzen dute diruitu errexak bihar diela, interesa bihar diela, oso interesa bihar dela barkatu. Orduan, handikapak kuriosuak badauzela. Kasu hontan zoritxarrez. Niri bitxia iruditu zait, eta eskuirtina zer den galdetu duzunean burura etorri zait, nire buruan lotzen dudala eskuirtina eta presioa kontzeptuak lotzen ditut, ze uste dut badagoela horrelako presio modukoat, eta hitz egin dugunean goizen, eta gaurko saioan eskuirtina aipatuko dugu, eta honen inguruan hariko gara, bla bla bla, eta hori aipatu gunean, bilaketa bat egin dutez, bilatzailean, en plan, ea zer datu interesgarriren bat, ea topatzen dudan, eta lehenengo, ez dakit, 20 emaitzetatik 17 ziren nola lortu, nola lortu eskuirtina, eta gero ja ondoren 17garrenean azalpen gutxi gora berakoat. Bai, gutxi gora berakoat zer den, edo zuk aipatu dituzun momentuko ikerketa horien inguruan, eta baino hasieran guztiak nola lortu, ze da lortu beharreko muga bat. Hori zaminutzen, maksimo moguan. Hori, claro, eski, gero bai bestela, nik uste eta horpegiratzen duzuen gauza badala, aukera hori baldin bakotu segatik ez, por ello, eta ez dakit. Bai, ez, eta gaina, nire, hori, lehen esan detez, lagun artean komentatu izan dugu, badelako gai bat nahiko kuriosoa, bai. Hori, jende asko ikusten du dela, ez dakit, gizonezkoen ejakulazioaren parekoa. Eta nik esan nien, nik euki izan dut, eta euki izan dut 11 modutan. Osea, euki izan dut modu oso esplosibo batean, modu oso suabe batean, ez dut euki, eta esate zuten, bai, baina bai, benet, tani, baina, osea, ez dut propio egin, ez nahi dut, enaiz entrenatzen ontarako, eta egotea zu pentsatzen, lortu dezu, egin dezu, osea, benetan, gai hau benetan dela. Nik esango nauke gainera lotura ondisa, osea, ez bakarri presiño horrekin baizik eta zelan, lehen komenta duen moduan, imaginario hortan, placer gorenakin dauen lotuta, ez? Hori da. Emoten da, orgasmoa bakarrik jageratu da beste maila baten moduan, ez dakituta. Ez, orgasmoa eskuirtinakin, zen berda la leche. Eta horregatik esan dut, osea, ez, akordau, dila bi gauza guztiz desberdinak. Osea, gauza batek, nervio kitzikapen baten ondoriozko tentsio askapen bat, hori izango litzake orgasmoan definizioa, eta beste gauza bada, excitazio oso intentso eta oso konkretu baten ondorioz, hipotetikoki, sortzen dan, hori hormona desoreka bat, eta horregatik kanporatze relajazio, uretran relajazio, eta horregatik kanporatze hori. Orduan, batera fanleikela, bai, estakolasetan, bai. Claro. Gainera, aipatu ezu pixka bat, ez? Orgasmoa nahia gelditzen dela, bigarren maila batean, eta dela, lortu behar dezu hain gehiago. Baina eske, izango balitz kasua, orgasmoaren gaia, normalizatu dakagula, ez? Esan nahi dut, eske orgasmoaren ere beste gai bat, da? Bai. Ez dakit, iruditzen zait, eske, behin gehiago ere, ez? Pornografiaren kultura, eta hori dena, baina, eske benetan, olako konbertsazioetan ateatzen dien, ezakit nola ditu, baude, bai, gauza batu izan duzu. Perlita batzu. Eske zuk izan duzula, geratzen zalota, eske niri behintzat hori pasatzen zaitu inguruan, eta nire naiz aditua, eta ezakizkitatuak, eta ez ditut ikusi ikerketak, baina, saiatzen naiz pixka bat, bai, interes puntu bat. Eta nik ulertzen dut beste batzuk ez eukitzea, baina, normalizatzea, pornografiatik jasotzen diren gauzak,
pentsatu gabe, pixka bat aratago joan gabe, eta hori ez, eta horrela sortzen direla, presioa, eske... Lortu bihar hori, elmuga hori pentsa bat kriston kontzeptua da hori, ez? Osa, emuten da oin gure harreman sexualen helburua justo hori zen bidala, ez? Eske hau barik, ez, aukera hori, baina gaitasuna dakotzu hortarako, ez da? Bueno, eski, igual ez dut gura, ez da gire galdetu. Eta gaina, aipatu bezala, hain ideia kontrajarriak dira, hau da, zuk geroz eta presio gehiago eduki, are zaiagoa orgasmarekin gertatzen da, pentsatzen ari mazara, orgasmoa eduki behar dut, orgasmorai eta klimaxera iritsi behar naiz, ez da gertatuko. Eta hori da esan duguna, lehen, azkenean, orgasmo bat emuteko, nervio sistema parasimpatikoa egon behar da aktibo, hau da, erlajazioan, lasaitasunan, eta eje hori edo, ardatz hori kudeatzen doana gure gorputzean. Zu baldin basauz, venga, bukatu inbiot, aspertzen dabil albokoa, venga, zauz adrenalina jareatzen, eta ez tozu orgasmo eukiko. Fizikoki posibilia dalako, gainera. Ez da batera... Batera garrixea. Simpatikoa. Txista ulertu da, ez? Bai. Bale. Gainera zehona esan duzu, gainera gaur egun emakumezko orgasmoak izango balitzazke ja gauza bat, hori da, osea, existiruten da gaur egun kontzeptu bat, kristalesko zapaixat dauen moduan, arrakala orgasmikoa bai existiruten da gaur egun, mesedes. Eta gaina, ez dago normalizatua. Eta da, gaina, nik uste eta askotan pasatzen dela, guri, lotxa ematen digula esatea, ez zen lortu edo nahiz iritsi edo dena elakoa, eta ez zer pasatzen. Igual pasa ez super ondo. Igual es, seguramente. Baina, ez. Eta, klaro, ondokoari ere amorrua ematen dio. Claro. Nei, askotan kontatu izan diate edo pasa izan zait edo dena elakoa, eta oso gaizea da, batek bukatzen duenean eta besteak ez, bueno, bukatuko venga, sube bai. Bukatu dut, lasai, ondo pasa dut, jazta. Baina, eske ez dago normalizatua, orduan mesedez, guazen, pauso. Baina, eske hori azkenean gure harremanak hortara euselako bideratuta, ez? Harremandanen elmugal, harremandanen ardatza orgasmora eltzia da, orduan. Hor ja planteamentu oker batetik, soiaz, hasiera batetik, orduan. Da, nadala, bueltauta purtxo batez, teorixei eta lehen komentau dozu ez, adibidez, hasiera baten hau asko parekatzen zala gizonezkoen eiakulazioakin. Eta hori behibil naze irakurten, zeleku gexenetan eskuirta eta emakumezkoen eiakulazioa desberdin duitzen die. Naiz eta honei buruzko ikerketak hasi zienian itzen, Larota margarrera markako hori bukaeran eta 2000 garan urtieko hortik hasieretan hasi zanean, orduan ezaben oso argi hori, zer zan eiakulazio, emakumezkoen eiakulazioa, zer zan eskuirtina. Hau bai dala, netako hau, geixau irakurten duten enean, ondion eta pentsetajat geixau nahazten nazela, geixau zai hau edo, zai hau etxegat, azaldu alizetial irakurri duten hori parekuak entendiru alizeteko. Orduan, teorietako bat eta desberdinketa hori oinarritu leiken teorietako bat, naiz eta gero, eta gaiegon irakurten, badauela jentie eskuirt kontzeptua pornografiakin zuzenien lotuta dauenez, eta horrek zuzenkien buten dotzanez hitzai konotazio negatibo bat, eskuirtai edo, esan duen, likido honen jariatze horrei, bai deitzen dotzala, konstienteki emakumeon eiakulazioa, lotura hori kentzeko zela baitz. Orduan, horrekin horrek ez da laguntzen. Ez da laguntzen aklaratzen, baina, hemen sartzen da, edo teoria honetan sartzen da jokuan, igual entzungon zinueten, eskene, idatzita SKENE, glandulak deitzen dienak, edo glandula parauretralak, bale? Glandula parauretralak, esaten da diela, ezagututa zen lezan duguena, gure zoru pelbikoa ikusitza, uretra eta vagina artien, edo uretran alde banatan barkatu, agertzen dien, bi zulotxo, egongo litzazkenak lotuta,
emakumezkoon prostatakin deitzen da, oso da, emakumezko prostata bai dauki, antzan ez bai. Izango litzake, enbrioi gareninen eta garatzia ar edo eme, desberdintze hori gertatzen den momentuko, ondar bat moduan, ez? Horregatik deitzen jako organo vestigial bat, dala, diferentzia guako edo organo bat. Irudikatu behar dozu, zueke bergogoratzen badozue edo, bere momentuen biologian, emon gauenian klasien iraitza aparatua, ikusten dituzu giltzurrunak, ureter luze barkatu, maskurixa, eta gero uretra, gure kasuan oso mozagana. Uretra horren inguruan, sare bat egongo balitzake moduan, orako sare bat, eta hori esaten da diela hori eskineren glandulak edo hori prostata, emakumezkoen prostata. Orduan, hasiera baten hasi zienian honekiko ikerketak eta lotuta bere momentuen lotza esan bebai bakarrik gesonan estimulazioakin, esaten zan, zeharka edo, kuke vaginan atzamarrako laxe sartu eskero, estimulau eskero, gesona hori, presinuakin, hau da, pubiseko ezurra eta atzamarrekin ingozan indarran tarte hortan geratzen da, uretra eta prostata hori. Orduan, horren estimulazioan ondoriozkoa esala jariatze hau. Baina, klaro, gero hau apurra talde batera geratzen da nik uste hotez, esaten danian, ikusi zanean, benetan, elikidua maskuritizatorrela, geixen bat, urrek bai emuten daudelako, esaten daudelako, posible da, elikido kantidadea ondisa jariatzia, eta esaretxo hau judikatu bezue gauzatxo bat, kanporatzen dela, olakotxe, zulotxo txikitxo batzutatik, elitzake oso posible izango. Eta, klaro, baina horreben asketa bat ekartzen dauz, eskuirtineko likidua analizautat, ikusitxa, hori, urea eta olakotxe komponentiak dauzela, bebai agertzen da, PSA deitzen den komponentea, dala antigeno espezifiko prostatiko, eta PAP deitzen den beste bat, fosfatasa azida prostatika, diela, hori, prostatakin lotzen dien bi komponente, gizonezkuetan presente dauzenak, orduan, zesango zuet. Wow. Ez da, geratzen zara esan duzula, orduan, zer, gauza bat obestia, baina, bai deu jasota eta hau bai errepikatzen da geixen irakurri duten lekuetan, desberdintasuna ondixen alitzakela gauza bat likiduak arten baditxuzu, eta esan duzu, venga, zer da zer. Eskuertina, bai ikusten da hori likido bat gardena, oso diluiruta, bai eukileikela apur bat, ez da gernu usaina, baina, bai hortara, eta ejakulazioa, hori, bai gizonezkoen ejakulazioan antzekixo beukiko leuke, hori, bai da izango litzakelako likido bat densu haua, basuriska haua, eta hori, esan duzu, baina hori, salkeratzen zara, hola. Bale. Eta oin zer. Orduan, bueno, ez dakit, gero bebai beste leku batzutan, bebai entzaten da, oso zaila dela, ejakulazio hori emuten bada, desberdintzian, horbenan lubrikazio naturaletik, nahaztu ingolitzakelako horre bi komponentiak. Baina, bueno, kasu bat edo bestie dela, bixe jarraitzen dago izaten, prozesu edo jariatze involuntarioak hau da ezin diena, kontrolau. Eta horregatik, beste korronte bat edo, beste ikerlari talde bat, eskuirtina katalogatzen dagoela, edo, zailkatzen dago egin baten, gernuin kontinentzia mota bat izango balitz moduan. Uien, Bazkenien, dalako hori ez, zelan kontrolau ezin dan zeozer dan, ez? Edo, kontrolau ezin baino, esan guen hauke hori, dala gauza bat, gure barik edo irtetzen dana, ez? Momentu baten irtetzen da, baina, klaro, gero bai badauz, sorupelbikuan lanketan ondorioz, igual badau jentia bere buruai sortzeko do gaitasun hori garatzen dago, orduan, horregatik zain dutzu, eta hau da apur bat, teoria bat. Bai, ze bitxia, lotzen dugu gernu inkontinentzia zerbait negatiboarekin, eta eskuirtina zerbait positiboarekin, eta... Bai, totalmente. Eta, azkenean die kondizioak, ez? Inkontinentzia, gernu inkontinentzia, izango litzake gernu egoera medikuat, tratau alko litzakena, edo, bueno, eta karo eskuirtina astoz ikusten gauza tratau aldana modan. Zaidan dotzute, da irakurren hauen zeuzer, kuriosidadea piztu zuzten, horregatik ez, jatesan hori, involuntarioa da nenean, baina, karo, badau jentie, ez dut esango kontrolat, baina bai gaitasun bat, edo bere gorputzan ezagutze bat eltzesa, esan desun, bai, nik hau ineike, eta holan konkretukit dakitzen alitzen den. Nik abiez, amaiak esan duen moduan, berak, zu bakitzula zelan, urtein jasan gatzula, niri paitxa,
eta nik ez daugatia ipez serena, oza, batzutan bai, beste batzutan ez, eta esatezu, bueno, bai, hasta. Oza, ez dakit horregatik. Da, oza, oso kuriosua, da, esan dakua, ez dauko zuzenki plazerrakin loturia, ez da erantzun orgasmiko bat, eta, nik ustote da, taraten dan ondorio nagusizena honekin, da, ondiokan ikerketa asko falta dela, eta biharrezkoa izango litzakela. Bai. Now I'm fucking leaning on that. Bring your love, baby, I could bring my shame. Bring the drugs, baby, I could bring my pain. I got my heart right here. I got my scars right here. Bring the cards. Entzule batek idatzi digu, eta gai bat proposatu du, Vale. baina agian ezagit landu dezakegun, ze ulertzeko nahiko Bueno, nik uste gaur bota duten informazio danak, matematik oso entendiru barau, gaitasun apur bat erakutzi duela, bota. gaitasun handia Bai, erakutsi duzu, ez da erreixa benetan zaren dutut, Ez, eta oso ondo, eta oso argi, eta oso ondo idoia. Txoin. Oso ondo. Ez da erraza hau, Eskuirtina bezala. Bai, desde luego. Bidali digu albiste bat, eta hemen jartzen du Diversual izeneko jostailu erotikoen Bai, enpresa erraldoi bat. enpresa, begira hori, enpresa erraldoi batek atera duela kolekzio bat, bilduma bat, dela NFT vibratzaileak. Ikusi naben, bai. NFT... Interneteko... Wow. Bai, irakur naben diversual ez dakixen handako, platalomelondan moduan, da diversual, ez? Azkenean diela, gaur egun dausen sexo online-nik nizango nauke, ezagunenak, eta, Amazon txiki batzuk hainbat. Oso ondo. Eta gisa da, itxen da bilalan, azkenean komunidadea handize sortu dituzte, eta hezkuntza sexuala zabaltzeko kanal kuriosuak diela esango nauke, eta osagoetan hori eske emuen bi jakeo, rekonozitu bihar jakeo. Baina, eta esabinean hori, lehenko behiratu behar zan hauen zer zan NFT, porque ez dago oso argi ondiokan, irakurreta gero, bebai. Osa, ez dakit zer Token ez fungibleak, eben gure unai elordi gazte astartetan etortzen da, eta bera adimen artifizialen aditua da, eta saiatu da azaltzen, gutxi gora bera ulertzen dugu, baina ez guztiz. Irakurren hauen, eta zan hauen, ez da, erostia, kasu hortan ziren hostailu batzuk, hori, metaversuan erabilia lizeteko. Hori da, eta entzuleak bihali digu albistea eta galdetu digu, nolako izango da sexua metaversoan? Ziber eskurtina izango litz... Wow. Zaila baldin bada eskurtina analogikoan. Mesedez. Nik ustote... Hori, zibermunduan elitzake oso posible izango, ez? Kontuen nukitza zibermundu hortara ordenadore bidez helduko gitzela. Black Mirrorren... Ez que ez dut ikusi Black Mirror. Black Mirrorren badago, atal bat, Black Mirror da telesail bat, non irudikatzen diren, berez, etorkizuneko... ez dakit nola esan, aurrerapen teknologiko beldurgarriak puntu batetik ikusita. Distopikoak. Distopikoak, baina ez direla hainbeste distopia, esan nahi dut gauzetak gaudela. Eta zen bideo joko batean, bi pertsonek harreman sexualak izate zituztela, eta... Osa, los Sims. Bai, baina jolasten zenunez, errealitate virtual oso erreal baten bitartez, beraien etxeko sofan egonda sentitzen zutela. Eta hor sartzen beraien bikote harremanetan nola sartzen zen, nola... ze influentzia eragin edukiko leuken harreman irekia, baina, klaro, eske ez da harreman irekia gaur egun hitz egin dezakegun. Eta, hor, ja agertzen zen, bideojokon bidez, plazerra sentitzea. Beraz... Badao beste telesail bat, esan bezala labaritzen da, idoia ez dela etorri eta gu gaudela. Gaur bai. Puri-purian atalarekin upload izena du, eta, telesail hau nahiko kuriosoa da, hemen kontatzen duena da, zu hiltzen zarenean, pertsona bat hiltzen denean,
internetera, zerura joan beharrean, internetera zoaz, eta orduan daude munduak, zuk ordaintzen duzunaren arabera, han bizitzeko, orduan zu bizizara. Iltzia begarestiziak. Bueno, hori bizitza realian bada. Eta orduan, pertsonak hiltzen dire, eta bueno, badago hor suskripzio zerbitzu baten bidez, batzuk bizi dira oso leku dotoreetan, eta da, sarea, metabersoa da. Metabersoa sortu zuzen telesaia, baina ideia hor dago. Eta metaverso, eta protagonista hile egiten da, eta metaverso horretan dago, ez? Dago hotel oso dotore batean, dago itxasoa, dago mendiak, dago elurra, dago eguzkia, nahi duen guztia dauka. Eta bizirik dauden pertsonek, berarekin hitz egin dezakete, ze dago, interneten, ez? Orduan behaiek, metaversoan bezala, ez? Betaurrekoekin hitz egin dezakete, hildako pertsonarekin, orduan, gutxi gara bera bizirik mantentzen da. Eta atal batean, harreman sexualak eduki nahi ditu, bere neska laguna zenak, eta orduan lortzen dute, ze dago, oso bitxia da. Neoprenozko traje bat izango balitz bezala, orduan neskak jartzen du. Neoprenozko traje hori mutiak jartzen du. Bere munduan hori jartzen dute, eta neska dago, bere etxeko bainoontzian botata, eta sentitzen du, neoprenozko traje horri esker, sentitzen du, laztanak sentitzen ditu, distantziara, espazio temporalean, hil eta bizien arteko espazio horretan, beak mutilak laztandu egiten du, eta neskak sentitu egiten ditu. Eta Jon Lizek dio, serie atxegina, by the way. Goiuri suplant, idoia pont. Pizkat. Vale, orduen honekin nik uste geratu dela, kontuen eukitxa, notizia horri edo erantzuteko telesailetatik tira indouela, igual elitzakela oso reala izan horrena berbaitxia, ez? Egia da. Ez dakit, niri itxegatain abstraktua, orokorrean internet mundua beraia, oso abstraktua itxen jat, informatikia pentsata jat zorokeixa bat, eta, oza, zorokeixa interesante bat, ulertu idazue, baina itxegat hain abstraktua, ez, azkenean nio jutan hau, o nire lanagatik edo, gauza, konprogarrixekin lan itxera, ez, eta ez dakit, orduan, itxegat oso, inkluso arrotza, esango neuke. Bueno, vale. Biberradoriak erosiko metaversorako. Hala ere, eskerrik asko proposamena eta jarraitu, mesedez proposamenak bidaltzen. Baina mesedez, nik irakurri neikela horren inguruan, eta eskematxo bat egin, eta horrekin salpentxo batzuk emon. Nik mezu bat bidalen nahi dut. Hau benetan errealitatea eta ohikotasunean txertatu aurretik, mesedez, guazen egin beharrekoak egitera. Izan nahi dut, guazen normalizatera, gaur egun oraindik tabuak diren gaiak, eta hori dena. Gero, jongo gaurrera eta metaversora igoko gara, eta nahi dut guztia. Baina hori beste gauzat, metaverso zati hau goixan. Delako odeia, ez? Zer? Ez da berdina. Zer? Ez beti zain dugu, gauzak hori, odeia, metaverso danak goixen, zati goixen. Bai, nire lagun baten amonak, eta oraintxe amaitu behar dugu tarte honekin, baina amaitzeko nire lagun baten amonak esaten zuen Googleeko autoa pasazan eta argazki aterazi duten, eta beraz Google Mapsen bere kalea jartzen balin bazenun, amonaren argazki ateratzen zen etxeko atarian. Eta orduan nire lagun honek santzioan, amona, begira, Googlera igo zaituzte. Eta orduan amonak esatezun, jetxina zazurtik. Eta gora behiratzen zen da, jetxina zazurtik, jetxi, bajame. Bai, nik uste hori amaiak esan dauena, osaske biharrezkoa da. Helduko are beste mundu batzutara, baina lehenko bazen konpontzera edo hemen daukuen gauzak. Eskerrik asko idoia tortzagatik, Jon Lizek idatzi duze interesgarria olako kontuak entzuna izatea, ados gaude, eta joango gara gai gehiago pentsatzen, hurrengoan zurekin hitz egiteko, eta zure jakinduria zukutzeko. Eskerrik asko. Zeuei, atzaldeon. I will hunt you down, 'cause baby, I'm up in my business like a wedding.
gelditu makinak. Energia ez da galtzen edo sortzen, transformatu egiten da. Aipu ezaguna eta onartua, ados, eta gainerakoa, materia sortu aldaiteke. Denbora galdu, elikagaiak ekoitzi, aldapako sagarraren puntara abiatu baino lehen, azti ikerketa zentroko Xabier Irigoienekin eseriko gara itsas elikagaien ekoizpenaz hitz egiteko. Adarretatik joateko asmoz edo ez, auskalo, Arantxa Idieder dugu zain Silbi Errotabere erlezain eta hezitzailearekin egon baita. Kanona osatzeko berriz, 3. eta 4. ahotsean datoz Danele Sarri Ugarte eta Ainhoa Gutierrez liburu eta zine gomendioekin. Nor bere tonora, astear baita gelditu makinak saioaren 2. denboraldiko 25. atala. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Bueno, Jon Lizek aipatu digu, bihar 12:30 hasita egunean behin zuzeneko finala egongo dela ETB-en. Ba, izu, Jon Liz, eskerrik asko abixatzeagatik. Eta atzo, eukizuten ere korrikako ekitaldian eukizuten. Egia da, saio hori. beraz, preste egongo gara, eta oraindik pendiente daukagu aurrez aurreko takatekla. 12:30 ze gertatzen da? Ze esan dut ba? 12:30 esan duzu, nahi gabe. Oi, ama! Ez da nahi gabe izan. Estrategia bat izan da. Horrela, ni 12:30 sartuko zinen. Sartuko naiz. Despisteko estrategia bat izan da. Hor jolastera. Eta nere lehiakide guztiak 12:30. Hori ez da lehiakortasun oso sanoa. Ez egia da, barkatu. Baina jolasak alde batera utzi eta zinemaren munduan murgildu nahiko genuke. Bai, zinema abia puntu bezala hartu eta hainbat gai jorratuko ditugu, baina Amaia eta Goiuri lehendabizi galdera bat egin behar dizuet, horrela, bote prontoan. Ordu terdiko zerbait zuentzako zer da, luzea edo laburra? Zerbait. Bai, izan liteke edo zer gauza, izan liteke emanaldi bat, izan liteke pelikula bat, izan liteke edo zer gauza. Vale. Telesel bateko atal bat oso luzea. Beste modu bat ere ingo izu gadera. Ordu terdiko zerbaitekin aspertuko zinatekete? Bai, izan daiteke baietz. Nik uste dut ez dakit, adibidez bidai bat ordu terdi, gutxi iruditzen zait, ez azkarra iruditzen zait, ordu terdiko bidai bat, noa bidera joan adidazu eta ordu terdi. Baina nik uste beti zerbaitekin alderatuta, ez? Esan nahi dut, Tolosatik Bartzelonara joatea ordu terdian oso azkarri iruditzen zait, baina Tolosatik Donostira ordu terdi oso luze iruditzen zait. Bera, ez dakit, testuinguruaren arabera. Gero, gustoko dudan artista baten kontzertu batera joaten bali manaiz, aian ordu terdi pasatzen da, eta hasiko naiz abesten, buiaka, beste bat, ze motza egiten zait. Ez dakite? Akaso, guk ere testuinguru pixka jarri beharko dugu, ez? Horrela, modu orokorrean galdera eginda, entzuleak akaso ez ziren oraindik ere jokatuko. Kontua da, azken urteetan, pelikulen iraupenan luzatzeko joera bat eman dela zinemagintzan. Ez dakigu hori
plataforma berrien agerpenarekin lotuta ote dagoen, edo bestelako joera baten ondorio ote den. Aurrekoan entzun nuen, lotura izan dezakeela hitza ez zait ateratzen, ingelesez bakarrik ateratzen zait? Bota lasai. Mol. Garbera, da? Garbera edo hurbil dira? Merkatal zentroak. Ai, ene, barkatu. Merkatal zentroekin lotura duela. Zinemak hasi zirenean merkatal zentroetan jartzen, pelikulak luzeagoak egiten hasi ziren, esperientzia luzeagoa edukitzeko zuk eta diru gehiago gastatzeko. Hau da, pelikula luzeagoa balin bada, janari gehiago erosi beharko duzu, agian berandu bukatuko da eta beraz bertan, merkatal zentroan bertan geratuko zara afaltzen pelikula bukatzen denean, eta dena lotuta. Lotura eduki dezakela, hori, zerrekin kontsumismoarekin. Badu zentzua. Baina ideia, teoria bada. Bai, bueno, jarraitu egingo du testu inguru hori jartzen. Goiuri iso. Ez, Arkakusok esan du Goiuri damola. Oi. Damola molatzen duela. Ez da mola, da merkatal zentroa. Wow. Beak esan du, Wow, txiste hauekin, astelena dugun. Jarraitu bai, Julen. Agian, esan duguna, ez plataformek iraupen luzeoko filmen aldeko apustu egin dute, orain aipatzen ari ginen kontuaren gatik kontsumitzeko modua ere aldatu delako, kasu honetan, ikusentzuteko produktua kontsumitzeko moduagatik edo agian, besteren bat izango da arrazoia, baina kontu, pelikula luzeaok egiteko tendentzia hori badirudi ez dela denen gustukoa izan. Kontua da, Pete Davidson komedianteak pelikula laburrak faltan botatzen zituela esan zuela Saturday Night Live-en azken edizioan. Davisonek esandakoa, ez du izeak eraman. Eta Netflix plataformak behintzat oso kontuan hartu du kritika hori, izan ere, pelikula laburren atala sortu berri du Netflixek bere katalogo horretan. Baina pelikula laburrak horrela, film luzeak iraupen motzekoak, ez? Ez laburmetraiak. Hori da, ordu terdi jarri du mugarri bezala Netflixek. Ordu terditik beherak, ordu terdiren bueltan dabiltzan pelikula horiek, sartu ditu, aipatu dugun, atal edo bere plataforman jarri duen atal berri horretan. Eta zergatik edo zer izan da Netflixek kontuan hartu den hori? Pete Davisonek rap estiloko parodia bat egin zuen, aipatu dugun Saturday Night Live ekitaldi horretan, Short as movie kontzeptua edo izjoko erabili zuen. Short as movie. Hau nolabait euskerara itzulita, ez dakit ipurtaren jentzako pelikulak edo akaso horrelako zerbait, ez? Ona. Egon ezina duten horientzako pelikulak izango lirateke, eta esan da, ondorio iztatu dezakegu Davisonek film laburrak maite dituela, eta kontua da, rap parodia horrek sareetan edapen handi izan zuela, eta erantzun zuenetako da Netflix izan zela. Kaso, Goiuri, Pete Davisonek zer egin zuen entzungo dugu? Bai, hori da, zatitxo bat behintzat. When I sit down to watch a movie, I can find just about anything in the world. But night after night, there's only one kind of movie I'm always looking for. And that's a short-ass movie. A really short movie, like at most an hour 40. Give me that short-ass movie. A short-ass movie, a really short movie. Cause you know I ain't gonna sit here and watch no long-ass movie. Found a flick about to pick it, but right before I click it, I look down right below the line, and that's when I see the runtime. 3 hours, 27 minutes? Bro, you must be crazy. No thanks, I'm gonna watch a short-ass movie like Driving Miss Daisy. I'm not pushing P. Bueno, bestian esaten duena gutxi gora bera da, gauetan etxera itzultzen denean, edozein pelikula ikusi dezakeela, baino gauero, egunero, gauza bera bilatzen saiatzen dela, eta hori dela, ipurtaren jentzako pelikula. Ez dituela 3 ordu eta pikuko pelikulak ikusi nahi, eta pelikula aukeratzerakoan horri erreparatzen diola, pelikularen iraupenari. Eta aipatzen du, ordu bat eta 40 minutu azpiko pelikula gustatzen zaizkiola. Tira, orduan, hori izan zen, aipatu dugun bezala Davisonek esan zuena, eta Netflixek, Netflix is a joke, bere kontu ofiziala erabili zuen, Davisonek Saturday Nighten sketch hori aipatuz, bere erantzuna emateko. Eta zer egin zuen Netflixek?
Saturday Night Live-eko sketch hori hartu, eta nolabait ere txio hori aipatuz, bertsiotu egin zuen, eta ideia ona erantzuna jarri zuen. Horrekin adieraziz, nolabait, beraientzat ere kontuan hartzeko moduko ideia bazela, pelikula laburrak, edo aipatu dugun bezala, berak orduta 40tik beherako iraupena zuten pelikulak aipatzen zituen, eta guk 80 minutu, 10 minuturen gora beran, hor ikusi dugun informazioen arabera, alde hori dago, baina kontua da hori. Netflixek erronka horri heldu egin diola, eta bere katalogoan, bere plataformaren katalogo horretan, 80 minututik beherako pelikulekin atal bat osatu dela, eta ze izen jarri diote atalari? Short ass movies. Hori bera. Wow. Genero bat izango balitzu zela, ez? Hau da, ze ikusi nahi duzu, komedia, drama, misteriozkoa, beldurrezkoa, edo ipurtaren jentzako pelikulak. Bai, eta kontua da, atal horren barruan estilo eta genero ezberdineko pelikula labur esaten dugu, ordu terdiko alen horregatik esaten genuen, ez? Zerdek, baina tira, laburra aipatuko ditugu, pelikula laburroiek hainbat sartu dituela plataformak, eta beraiek esan dutenaren arabera, pelikula luze batekin hainbat orduz kateatuta egon baino, estilo ezberdineko hainbat pelikula modu arinean ikusteko aukera eskaintzen da, atal horretan, Davisonek epatzen zuen, ez, gauen etxera joan, eta 3 orduko pelikula bat ikusi beharrean, zerbait, ez dakit, komatxon artean edo harinagoa, ez? Niri betzat hori iradokitzen di, zerbait harintxeagoa, iraupen ez behintzat, arreta hainbeste eskatuko ez dizun zerbait, zekero hitz egingo dugu horri buruz, arreta mantentzeko dugun gaitasunaren inguruan. Atal horretan dauden izenburu batzuk aipatze aldera, Lauzpa bosta aipatze aldera, Windfall pelikula aurkitu dezakegu, La Bruja pelikulare hortxe dago, Hypnotic pelikula ere bai, Lucy eta The Fundamentals of Caring pelikula ere hortxe aurkitu ditzakegu, eta esan duguna, beste estilo eta genero anitzetako, beste pelikula ugari ere badaude. Aipatu dugu honek, nolabait hainbat eztabaidari eman diela bidea, eta hoietako bat, zuko Juri orain gutxi aipatzen zen hori, zerbaiti arreta zenbat denboran jartzeko dugun gaitasunaren ingurukoa. Zenbat iraun dezakegu zerbaitetan kontzentratuta. Albert Sanchizen artikulu batean ikusitakoaren arabera, gure bizitzeko modu honetan geroz eta zailagoa da, 3 edo 4 orduko pelikula bat jarraian ikustea. Guretzako denbora hartzea geroz eta gehiago kostatzen zaigu, eta plataforma digitalek ere, nolabait hori somatu dute. Telesailak, filmak, dokumentalak, edo beste iraupen laburragoko produktuak eskaintzen dizkigute, eta hori barneratzen ari zaigu pixkanaka. Kontua zera da, zenbateraino utzituko guk hori barneratu diezaguten? Kalean goazenean, etxean gaudenean, trenaren edo autobusaren zai gaudenean, lagunen bat edo beste pertsona baten zai gaudenean, eta beste momentu askotan, mugikorra eskuan izaten dugu, hori jakasik ere movimentu mekaniko bat barruan sartu zeiguna da. Etxean pelikula bat edo telesail bat ikusten jartzen garenean ere, asko eta askok mugikorra inguruan izaten dugu, ezta? Nik behintzat, onartu behar dut, telesail bat edo zerbait ikusten jartzen naizenean, ez dut esango eskuan etengabe, baina inguruan izaten dudala. Eta noski, bateko WhatsApp mezu bat espaldin bada, Instagrameko jakinarazpen bat edo dei bat izango da, baina ziurrenik, zerbait ikusten ari garen tarte horretan, ikusten ari garen horri erabateko arreta jartzea ere ekiditen digu mugikorraren erabilera horrek. Zalantzari gabe. Nik ere hori egiten dut, eta batzutan atzera egin behar izan dut, enai zuartu zegertatu den, eta telebistan zegoelako jarrita telesaia, eta nik eskuartean mugikorra nuelako. Ze tristea. Gauza bat da, telefono ondoan izatea, eta bestea, mugikorrarekiko dugun, ikaskere menpekotasuna puntu bateraino behintzat, deitu dezaiokegu horri. Jada nahigabeko mugimendu mekanizatu baten gisan daukagu barneratuta, mugikorra eskuan hartzea, aplikazioaren bati begiratu bat ematea, eta berriz ere, sofan edo alboan uztea. Edo bestein batetan gertatzen dena, pantalla piztu, jakinda ezerretzeigula iritsi, baina berriz ere, pantalla itzali eta mugikorra horruzte. Ez jakasik gure oso barneratuta daukagun zerbait da, eta aldiro mekanikoki egiten dugun zerbait. Eta
hori nahiko izan daiteke, ikusten ari garenaren aria, nola baitere galtzeko eta Koiurik esan duen, uneren batean, atzera egin behar, edo siesta txiki bat egin izan bagenu bezala, zer ikusten ari nintzen, jabetu ere egin gabe egotea. Telefonoaren distrakzio albo batera utzita, beste eragin duen beste eztabaidetako bat, aipatu dugun kontu honek eragin duen beste eztabaidetako bat, luzea zer den eta motxa zer denaren inguruko eztabaida da. Hasieran egiten genuen galdera hori, ez? Ordu erdiko pelikula bat izan daiteke luzea edo izan daiteke motxa, gustatzen bazaizu, ziur aski oso motxa egingo zaizu, baina bestein batetan, ordu beterako akaso kentzeko gogoa ere jarriko zaizu. Egia da, niri askotan gertatu zaitela, zine areto batetik aterata eta pentsatzea 40 minutu sorratzen zaizkio. Edo horrelakoak. Eta ez ordu asko pasaitu dalako areto barruan, batzuetan izaten da gidoiaren gatik, ez? Ez delako ezer gertatu, eta gertatzen ez den horretan ere, ez dakit, isiltasunek eta pixua edo ez dutelako garrantzirik, eta ateratzen zera eta pentsatzen duzu, 20 minutu laburragoa izan balitza, askoz hobeto. Askotan esaten da ez, liburu bat irakurtzen ari zarenean 100 orrialde irakurri behar direla utzi aurretik. 100 orrialdeko konfidantza hori edo margen hori eman bartzaiola liburu bat ikusentzuteko batean, telesail baten kasuan zenbat kapitulo jarriko genituzke eta pelikula baten kasuan zenbat denbora emango genioke pelikula. Nik telesail ematen diet atal bat. Atal batean erabakitzen duzu aurrera da batzeta. Adibidez, Game of Thronesekin saiatu naiz 3 aldiz eta lehenengo kapitulutik naiz pasa, beraz, erabakiret ez dela niretzako, eta naiz saiatu bigarrenarekin, lehenengoarekin ezin izan dut, beraz, nik bat. Zuko, Juri? Ez dakit bitxiro egiten zaite, ze liburuak aipatu dituzu eta nien naiz gai liburuak amaitu gabe guzteko. Naiz eta liburu irakurtzen ari naiz, ez dut gustoko, eta alare... Nahi bakarrik pasazait, behin ere bizitzen liburu batekin, eta guztez beton bai, eta liburu egin ezin dut, eta telesiaekin egiten dut, ez zait interesatzen, eta ez dut amaituko, baino nik bizpairu eta ikusten ditut amore eman aurretik. Nik egia da, saiatzen naizela normalean gehiago, ematen, inkluso, konturatzen naizela 5. babira ez. Baina, badaude genero batzuk, edo deitu, ez dakit, telesail mota batzuk, hori, ikustetetela lehenengo, eta esatetela ez hauztan ere, agur. Kasu honetan agian ez, Netflixek jarri duen mugarri hori, orduterdiko mugarri hori, jakinda, horrelako plataformek azken aldian gugan zenbaterainoko eragin gaitasuna duten ikusita, izan liteke jende askorentzako, hemendik aurrera orduterdiko zerbait motxa izango da, orduterditik berako zerbait laburra izango da, eta orduterditik gorako zerbait luzea, ipatu ditugun irizpide horiek ez, gustatzen ote zaidan, erritmoa niri gauzak erritmo azkarreko gustatzen mazizkite edo ez, bera ez, orduterdikoa baldin bada ikusiko dut, eta hortik gorako baldin bada, osea, Netflixen atal horretan baldin badago ikusiko dut, hori ere gertatu diteke hemendik aurrera, hori ere... Fuerte. Gogoan dut, ni txikian nintzenean, 2004 urte izango zen gutxi bera King Kongen pelikula atera zuten, aurretik bazegoen, eta beste egoki itzapen bat izan zen, eta 2004 urtekoa dela. 3 orduko film bat da. Eta beraz, zineman, aretoetan, iten zuten deskantxoa. Azuk ikusten zenun pelikula zati bat, ateratzen zinen kanpora, eta gero ezagitzen batekoa zen, eta gero berriro barrura, burrengo zatia ikusteko. Eta ni txundituta geratu nintzen, ze noski, alde batetik umentzako pelikulak motzagoak izaten dira, beraz hori zitzaidan gertatu ordura arte, eta ez nekin hori egiten zenik, ez? Zinema aretoetan, batean atera, eta gogoan dut batzuk ez zirela itzuli barrura. Bigarren zati horretarako, eta izan daiteke egian ordu terdirekin nahikoa izan zutela, eta ez zutela beste erdia ikusi naiz, 3 ordu badira. Eta pasaden urtean gertatu zen Martin Scorsesek Netflixerako egin zuela, pasaden urtean ez, badira urte pare bat, The Irishman pelikula, 3 ordu eta pikukoa zen, eta norbaitek Twitterren jarri zuen, begira, 3 ataletan ikusi nahi balin baduzu pelikula hau, 3 ordu oso luzea da, eta inork ez ditu gaur egun 3 ordu jarraian ikusten, 42 amazazpi, 42 minutu eta 17 segundura arte, hori izango litzateke lehenengo atala bezala. Hortik
ordu bat eta 23:04 arte, bigarren zatian, eta horrela. Eta, bueno, txio hori asko edatu zen, ze egia da jende askorik gertatzen zitzaiola, ikusi nahi dut, Martin Scorsese gustatzen zait, baina 3 orduko pelikula bat, luzegia iruditzen zait, eta Scorseseri galdetu zioten, eta haserretu egin zen. Berak esan zuen, film hori dela ikusteko, hasieratik bukeraraino, eta berak pelikula bat egin nahi zuela, ez dela sail bat. Noski. Bestela berak egin guzuen 3 zatitan, ez? Hori da. Badirudi gero eta produktu laburragoa kontsumitzeko joera dugula, eta horrek, zerbaiti harreta jartzeko dugun gaitasuna murriztu egin dela adiraziko luke. Izan inguruan estimulu gehiegi ditugulako, edo izan besterik gabe gauza laburretara ohitzen ari garelako. Netflix aipatu dugu, eta TED Talks hitzaldi famatuen kasu ere aipatu genezake. Jarraitu horretik, Jon Lizek dio, nik hori 3 zatitan ikusi nuen. Scorsese haserretu egingo da zurekin, eta zigortu egingo zaitu. Adibideak, TED Talksen inguruan, Steve Jobsek 15 minutuko graduazio hitzaldi bat eman zuen Stanforden, David Christianek munduaren historia 17 minututan azaldu zuen bere aldetik. Ezin baduzu zure ikuspuntua 18 minututan azaldu, huts egin duzu. Horixe izan da TED Talksen lema hainbat urtetan orain arte. Zergatik? Victoriano Izquierdo analistak egindako ikerketa baten arabera, 2016tik ona TED Talks hitzaldien iraupena 20 minutu ingurutik 10 minutura murriztu da. 100 hitzaldi aztertu ditu Izquierdok, horren inguruko arrazoiak hainbat dira. Urte luzez uste izan da azalpen eta hitzaldi luzeek jendeak gehiago asebetetzen zutela eta konbentzimendu gaitasun handioagoa zutela. Uste hori aldatzen joan da azken urteetako ikerketen arabera, denborak dirua balio duela esaten da askotan, ezta? Ikerketa horien arabera, inork ez du beste pertsona bati behar baino denbora gehiago kentzeko eskubiderik. Hori aztertzen ari garen gaira ekarrita, nolabait ere esan beharrekoak modu zuzen eta laburrean esatean audientziaren eta izlariaren arteko lotura indartzen duela ondorioztatu daiteke. Hori da behintzat, TED Talkseko Chris Andersonek esaten duena. Mila 1980garren hamarkada hasieran, pertsonek atzeratpen kognitiboa dugula deskubritu zuten. Hori modu grafikoan azaltze aldera, informazioa pixua edo zama bat dela pentsatu behar dugu. Orduan eta informazio gehiago, orduan eta pixua erortzeko aukera gehiago dago, ezta? Beraz, hitzaldi labur batean informazioari usteko aukera handiago egongo da. Hitzaldi luze batean baino, orduan eta informazio gehiago, zama hori erortzeko arrisku gehiago egongo litzatekelako. Horrez gain, arreta mantentzeko ahalmen mugatua dugula ere frogatu zen, eta denbora askoan zerbaiti arreta jarri behar diogunean, garuna beste estimulu batzuk bilatzen hasten omen da. Ni iritsi izan naiz meza batean azulejoa kontatzera. Imaginatu badaude. Ez luze baldin bada azulejo asko kontatu behar dira, Eta pentsatzen bat azulejo dauden elizetan, Asko. Hori xe. Azulejoak egoten dira? Estiloaren araberako. Ja, bale. Baian eliza barroko batean ez, baina... Ja, ez? Ez que orain txe berdan hasi naiz pentsatzen eta harriak eta paretean eta zea nola dia. Amaia nik uste dut ez baian jartzen ari dela zuk esan duzuna, Ez, mesedez, ez. Baina, ezakit, nik lezoko auditoriumean, gezalan, zapaiak ditu ez dakit nola ditzen dien. Ez dakit zertarako balio duen, baina marrak, lauki batzuk, lauki bakoitza dago osatuta, marrez osatutako beste lauki batzuekin, eta adibidez, behartzen gintu zenean jotera ere area eta azten nintzen maratxo horiek kontatzen kontua galtzen un pia daudelako, baina bai egia, pixka bat berdina. Horixe, beste zerbait egiten hasten garela. Estimulo gehiago. Horain ere arreta galdu dugu, ari ginen arreta gontzaigu. Barkatu, isili. Amaia, ez horregatik esaten. Tira, gure garunak 1300 gramo pisatzen ditu, baina glukosa, oxigeno eta odol fluxu izugarria kontsumitzen ditu. Garunak informazio berria jasoala, berau prozesatzeko beharra du. Eta hor, milioika neuron aktibatzen dira, energia asko errez eta nekea zein akidura eraginez. Horrekin lotuta,
Danimarkako Unibertsitate Teknikoak argitaraturiko ikerket baten arabera, arreta mantentzeko gaitasun globala murrizten ari da, jasotzen dugun informazio kopuru izugarria dela eta. Azterketa horren arabera, orduan eta gauza gehiago izan arreta jartzeko, orduan eta denbora gutxiagoan jarriko diegu. Hori ondorioztatzeko, zinema sarreretan, Google Booksen, Twitterreko datuetan, Googleeko tendentzietan, Redditen eta Wikipedian oinarritu dira. Beste adibide bat, hemen saio honetan askotan aipatzen dugu Twitter sare soziala, ezta? 2013 urtean, Twitterreko tendentzia batek 17 ordu eta erdi irauten zuen. 3 urteren buruan berriz, tendentzia baten iraupena ia 6 ordu jetxi zen, 11,9 ordukoa izanez. Sare sozialen errua da hori guztia pentsatuko du bakarren batek akaso, ez, ikerlarien arabera 100 urte atzera egin behar da joera aldaketa horiek somatzen hasteko. Hau da, tendentzia esaten dugunean, izan daiteke adibidez, Notre Damen sutea. Eta hori hasiera batean 17 orduz egongo zen puripurian, eta urteen poderioz, orain 10 eskaix. Begira. Baina 100 urte atzera egin behar dugu hau ulertzeko? Horren nondik datorrenaren ondorioak edo lehendabiziko zantzuak bilatzen hasteko behintzat, duela 100 urtetik egindako ikerketetan oinarritu direla diote, Danimarkako ikerketa hori egin dutenek. Eta iraupen laburreko eduki asko ikusteak, garunaren erantzute ahalmena ere mugatu egin dezakela pentsa daiteke, baina hori ez da horrela. TikTok sare sozialaren kasuan esaterako, aplikazio hori erabiltzen dugunean, gure garunak dopamina dosiak jasotzen ditu. Dopamina, garunaren sistema funtzionalak askaturiko neurotransmisore bada, placer sensazioa eragiten duena eta gehiagoren bila bultzatzen zaituena. Gustatzen ez zaigun zerbait topatzen dugunean, berehala aldatzen dugu dopamina gehiagoren bila, eta ondorio hau edo ikerketa hau Sana Jafez neuropsikologoak egin zuen. Sare sozialak aipatu ditugu, eta Instagram, Snapchat eta Twitterren modura, TikTok bera ere, arreta denbora tarte laburrean mantentzeko diseinatuta dago. Haien bereziki TikTok, ez da? Bideo, minutu bateko bideoa. Baina Instagramek ere bere garaian IGTV-ak bideo formatu horiek luzeak atea zituen, eta gero jarraian Reelsak zatu zituen, Reelsak motxagoak bideo motxagoak dira, eta Reelsek normalean arrakasta gehiago ukitzen dute. Beraz, baina TikTokek berezkoa dauka bideo laburrak izatea. Begira, aplikazio bakarra erabiltzeak ez du gure garunaren jokabideak gehiegi aldaraziko. Gakoa, erabilera anitzean dago. Aplikazioak aldi berean erabiltzen ditugunean, hor dago arreta gabezia. Bakoitzari ezin diogulako behar duen denbora eskaini eta hor sortzen da, ez dakit nola esan, sobra informazioa edo nola baiteko gaindosi hori. Azalpen zientifiko hauek aipatu ditugun kontu guzti hauek albo batera utzita eta berriz ere gaiaren abia puntura itzulita, pelikuletako gidoilarien artean zabalduri dagoen ustea da, filmetako eszenen iraupena ere orokorrean murrizten ari dela. Eta horretarako, hainbat adibide, zenbakietan oinarritutako hainbat adibide ematen dituzte. Duela 50 urteko eszenek, 3 edo 4 orrialde izan zitzatekeen bezala, 80. hamarkada amaieran bi orrialdekoak ziren eszena horiek, eta gaur egun orrialde erdi batekoak edo orrialde batekoak dira. Beraz horrere, 50 urteren buruan, kasik ere iraupen hori laurdenera jaitsi da. Eta gidoi osoen luzera ere, aldatu da. Duela 25 urte, 120 orrialdeko gidoiekin egiten zen lan, eta gaur egun, 105 orrialdekoa da, gidoien neurri egokia bezala, definitzen dena edo onartzen dena. Orduan garbi ikusten dut, guztia laburtzeko joera bat, iraupenak murrizteko joera bat, badagoela, eta niri, arreta asko ditu diena hori, ez? Netflixek jada mugarri bat jarri duela, ordu eta erdiko mugarri hori jarri duela, eta horrek, mendik urte batzutara ikusi beharko da, gizartearengan ze ondorio izaten dituen, ze mendik urte batzutara ikerketa bat egiten bada, eta zein da zuretzat pelikula bat luze edo motxa den esateko neurria, jende asko kakaso, garo eta minutu. Gaur ikusi dut, hemen herriko zinemak programazioa aurrengo egunetako, aste santuetako programazioa kaleratu du, edo Instagramen jarri dute, eta jartzen zuen filmaren izena, ze ordutan zen, eta filmaren iraupena.
Eta hortxe, hiru zutabe ziren eta hiru datu horiek eta horietako bat, beraz garrantzia eman diote, filmaren iraupena zen. Eta hor dago adibidez Batman duela gutxi estrainatu zutena, hiru ordu direla gutxi gora bera. Ni goatzen naiz, lezon ez daukagu zinemarik, badaukagu auditoriuma eta batzutan botatzen dituzte filmak, baina ez daukagu kartelera jarraitzen duen zinema aretorik. Beraz, joten gara horeretara, normalean, edo, inguruko herritara. Eta gogoratzen naiz, gaztetxoagoak ginenean, jotea ginenean, asko behiratzen genula, esaten genuen, nik nahi ikusi hau, nik hau, eta nik hau. Eta ikusten genuen, zientzan iraupena, zenoski. Gero, bueltarako, autobusik ja etzegon. Eta bestela oinez bueltatu berginen, baina, klaro, beldurrezko pelikula baldin bazen, oinez bueltatu, eta ibiltzen ginen, horrekin bueltaka, iraupenarekin, eta gaur egun, nik uste elitzakela arazo bat izango, baina, egia da, bai izango litzakela, kontzentrazioaren asuntuagatik, ze egia esan, oso. Eta adibidez, zinemaretoetan mobila gutxiago erabiltzen dugu. Etxean, baina nik uste errespetu... Eta pantailaren tamainaren kontua aipatzen zen. Horrik datu batzuk irakurtzen aritu naiz, ez dituko hemen aipatu, baina hori ere jartzen zuen. Zinemaretoetan, ez dakit estimuloa edo pantaila handiaren eta soinuaren eta kontu horrengatik. Izango da, Eta askotan baita ere ez jendeak batipat astean zehar eta horrela, telesailak ikusteko itura du baiak gauean ez, eguneko lanak amaituta, etxean zaudenean, eta askotan, ez dakit, jartzen duzu, okaso, telebista ez jartzegatik, zerbait jarrita izateagatik, baina agian nekatuta zaudelako edo behar besteko arreta ere ez diogu jartzen, eta askotan, telesail askoren aukeraketa ere hortik joaten da, ez? Zerbait, gehiegi pentsaraziko ez dizun zerbait, etiketatuta dauden igande arratsaldeetako film horiek bezala, ez? Gehiegi pentsaraziko ez dizun zerbait, siesta botatzeko ere, pelikula askorik ikusten ez baduzu ere, zein den kontu honen guztiaren, ez dakit, irakaspena. Bota. Txiste bada, Zerraroa gaur txiste josiko dugu. Entzuten ari garenakin lotura du? Bai, Ufa. Denbora dela poligrafo bakarra. Denbora da poligrafo bakarra. Beste dena gero. Denbora poligrafo bakarra. Nire aitzuloan, zuloan, nire ametxen ziloan. Han estalaktitak, urten eta ginak, egan joan ziren beldurrak. Nire kanturik onenak, nire kanturik onenak. Denbora da poligrafo bakarra. Beste dena gero. Denbora poligrafo bakarra. Ez ezkalkuri. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak,
bigarren kafea. Atzoginen ume eroak, ametsuz bateri lotuak, gizartearen emagalduak, bero eta harroak, gaur aldiz eta milaka, jendea doa lasterka, ametsorren atzetik presaka, hauset bada korrika. Hamaika egunetan zehar izan da gure ahotan, gure kaletan eta gure oinetan korrika. 22. korrika, itzuleraren korrika. Martxoaren 31an abiatu zen lekukoa Amurriotik, Euskal Herri osoa zeharkatu zuen eta atzo, apirilaren 10ean iritsi zen Donostira. Karmele Jaiok irakurri zuen mezua, lekukoaren barruan eskuz esku ibili dena eta euskara gorpuztu zuen aragitu. Milaka lagun elkartu ziren Donostian aspaldi ikusi ezin izan ditugun irudiak ikusi genituen atzo, eta nabarmena zen bertan zeudenen bai eta etxetik ikusten ari zirenen emozioa ere. Txaloak, besarkadak, malkoak, irribarreak eta euskara. Hori izan zen atzo Donostian ikusi ahal izan genuena, 11 egunez zuzeneko jarraituz ikusi ahal izan duguna, herri bat osatzen duen hizkuntzaren aldeko aldarria. Baina ziur gaude emozioiek guztiak modu berezi batean bizi zituztela antolakuntzako kideek. Itzuleraren korrika ez baitzen korrika arrunta. Asmo guztien gainetik gelditu da ekimenaren erantzuna kanpotik ikusita behintzat, baina beraiei galetzea erabaki dugu eta horregatik dugu telefonoaren beste aldean Asier Ramondo Gorostizaga, korrikako koordinatzailea. Arratsaldeon eta ongi etorri, Asier. Arratsalde bai. Hala, ondo entzute gaituzu ez? Bai. Bale. Oso ondo. Bueno, badakigu korrika bukatu dela, baina, bueno, zuek oraindik gaur lan eta lan ari zarete, ezta? Bai, gaur ja korrika maituta, Donostien utzi ditugu Gipuzkoako kideak desmontatzen, kotxeak ere derrotulatu, entregatu, gauzatzo batzuk amaitu eta esperantzarekin azteazkinen ja oporrak hartzeko. Esan dugun bezala, korrika hau berezia izan da, itzuleraren korrika, pandemia ostekoa. Zuek ere berezi sentitu duzue, bai prestaketa, bai korrika bera? Bai, nik ustut berezia izan dela prestaketa bera ere, ez? Nik askotan komentatzen dut luzegia egin zainala korrika hau. 3 urte horiek egon garen A plana, B plana, C plana, murrizketak gauen zine realetik atera, hori guztia biltzen zuen zozer egin ere, korrika egin alitzeko modu baten edo beste, ez? Zorionez, egin alizatugu betiko korrika, betiko terminotan, eta guztiok ere behar genuela olako txute bat, ez? Euskararen aldeko aldarria zabaldu, apurtu bat elkarrekin egon, barregin, negarregin, emozioak kanporatu eta korrikak hori bandi gauzan. Eta esan dezu luzegia izan da, kaso, bueno, korrikak irauten duen bitartean, laguntzaile guztiak egiten dezuen lana izugarria dela argi geratzen da normalean, edizio bakoitzean, baina, bueno, aurretik egiten duzuen guztia ere, aipatu beharra dago, eta, bueno, aipatu bezu pixka bat, A plana, B plana, batek faiatzen badu bestea jarraian dudari gabe egiteko plana, aurtengo korrikaren prestaketa, azken momentura arte, esanet, ja kalean ez dugu musukorik erabili behar, distantzia sozialak, bueno, hor daude ez. Aurtengo korrikaren prestaketa nolakoa izan da azkeneko momentura arte? Azkeneko momentura arte ibili gara hor, protokolo COVID bat ezarri, furgoneta joango ziren entzat, kazetari talde entzat, gero kontua ere askoz gehiago normaldu da, maskara kanpoan erabili barizate hori, eta, bueno, joan da harintzen, nik uste dut korrika agapatu duela momentu honean protokolo aldaketa guzti horiek, ez? Eta aldotatik, esan dudana, egin dugu betiko korrika egin izan dugu, betiko terminotan, baina buru hauste guztiak aldezanotik ez ditugu, buru hauste guztiak izan dira ibilbidearen inguruan, eguneko ibilbidea, eguna eta gaua, korrika virtuala planteatu, horregon dira azkakoak eta horregon dira azkatu bertu ditugun korapilloak eta zorionez azkatu ditugunak.
Bueno, korapilo batzuk askatu eta beste batzuk sortu egin dira bidean zehar, ikusi izan ditugu irudiak, Euskal Herriaren xarma, ez? Xarma klimatologikoa ere ikusi ditugu irudi batzuk, gero izango dugu, horiek nola bilakatu diren politak, baina, bueno, oztopo asko aurkitu dituzue bidean zehar, ibilbide guztiaren zehar? Bai, a ber, ibilbideak oso polita izan dela, ez? Lehengunen atzoko bintatzen genuen lagun kideratzen artean, korrikan neguan hasi dela eta udan amaitu dela, ez? Apurtzo bat guraldirekin jolazuta, ez? Hasi genuenean guraldi eskasa, irudi solagarriak jaso ditugu, lehen seguro horretan, non elurrarekin ari ginen eta jendea furgonetari bultzaka, metaforarekin jolaz daiteke, herria euskarari bultzaka ere izan daiteke, izan daiteke gauz asko, eta nire batzo guraldi zoragarri izan nuen, dana geneukan sobran, esan nahi dut, eta izan da hori, kontrasten korrika, baina Euskal Herria olakoa Euskal Herria bai, eta gure luzen zabalaren eta maikagunetan diretarik topalezakegu. Bai, egia da, irudi esanguratxonetako bat hori dela, ez? Korrikalariak furgonetari bultzaka, hortik ateratzeko, eta egia esan, momentu hori nahiko polita izan da Euskal Herri osoaren zat esango nuke. Baina, egongo ziren beste momentu batzuk, agian zuen barne momentuak, edo jendearekin, edo antolakuntzatik, edo, bueno, ez bazara ausartzen denen izenean itzeitea, zuk pertsonalki erantzunek bazenu, zein momentu gordeko duzu korrika honetatik berezi hola edo kutxunena? Hombre, niretzat oso kutxuna izan zen, hasiera amurriera izan zen, ni laudiokoa naiz, 10 kilometrora, bertan zuten guztiak nire lankideak, aikideak izan dira urte askotan eta bendik ere bagara, orduan niretzat aurtengo korrikan igual nabarmendu gara dutzo zer, momentu hori izango izateke. Nik lekuko ematen dioan maiteri eta korrikan zen, gero atzoko hau jatzen baina igual hori urbiltasunagatik eta nire betiko lankidek izan dut zamurretak aurtengo korrikan. Aipatu duzu, bukaera, atzo Donostian egon zen feste itzela, leno ere komentatu dugu. Zenbat gauza gertatu ziren atzo Donostian, milaka euskaldun gerturatu ziren Gipuzkoako hiriburura, AEKako kidek hartu zenuten lekuko azken metrotan. Nola bizi zenuten azkenean atzoko azken egun hori? Bueno, pues egia esan bizi genuen, goizean goizadozata eta zazpizarritarako bagen biltzen ja Donostietik bueltaka kilometro batzuk ikusteko eta kilometro berezi batzuk egiteko eta egia esan hori, oso unkigarri izan zen eta oso polita izan zen ikustea Donostian ere goizetik jende pilloa zebilela korrikan. Eta gero, ja, maierara urbildu bala ikusten genuen zenola ziendetzan zegoen azkenen 10 kilometro ditan eta zeneko gaurkoa izango da, mundiala izango da, gaurkoa izango da izela. Irudiak behintzat alakoak izan dira mundialak, bulebar osoa beteta, jendetza, aspaldi ez genuen horrelakorik ikusten, eta politxe izan zen korrikaren amaierarekin izatea. Eta, bueno, iritsi eta Karmele Jaiok irakurri du aurten mezua, bere izan da arduraduna. Porra asko ikusi ahal izan ditugu, guk ere egin genuen Twitterren kaletan, aurten Karmele Jaio izan da arduraduna. Bai, Karmele Jaiorekin mintzatu ginen, hor bagenokan zerrendato bat, Karmelerekin mintzatu ginen, beratzen denengo hautagaia eta bueno, berak onartu zuen, orea, zaria, oparia, dena izan zela berez eta ipatu zigun, eta nik ustuteria izan mesua oso polita eta ona izan dela, eta berak ere zari eta oparita hartu zuen, ez ere unkituri baitzagoen ikusi zuenean zenolako jendetza zeukan, aurre nori irakurri bat zion mesua eta zelan zegoen bulebarra ikusirik, bera ere eskerrak eman dizkigu eta opari handia berezat, opari handia guretzat eta korrikaren mesua idazteak hori zedauka, zenbatean edozinean jende askoren aurrean irakurriko duzun mesutza izango dela. Zaila da sekretua mantentzea? Galdetuko nuberdina. Hombre, zaila da, jendeak zazatzen zaitu, baina, hor nahiko estoiko mantentzen gara, dakigun 6-8 pertsona horiek estoiko mantentzen gara, eta ez dio guinen dietere ezaten gero bai.
lagun artean, edo etxean, edo, zainatzen dira zazpila ateratzen, baina ez dago. Itzer dirik bez, aletzen dutenean emakume gizona da, erantzutik ez, eta listo. Horrela, dana dago, bere horretak mantentzen dugu sekretoa. Jo, ni saiatuko nintzen pixka bat xixatzenea zerrenda horretak izenak zein ziren, baina uste ez dagoela jakingo. Ez, broma da. Ez duzu jakingo. Gainera, sorpresa horrek beti dauka xarma porrak ikusi, lagun artean komentatu, eta horten zein izango da, eta nik uste dut hau, eta ez, baina honekin ere badaude aukerak, eta horrela polita da, hori ere bada korrikaren parte, azkenean. Azkeneko momentutako hori da. Bai. Adibidez, atzo zuzenekoan ikusten ari nintzen ni, eta batean agertu zen Karmele Jaior AEK-ko antolakuntzako kideen artean, eta ja izan zen, bere izango da orduan, eta zuzeneka komentatzen ari zirenek esan zuten arte, hortxe ibili ginen gu ere zearekin. Baina, bueno, oraintxe bukatu da, nik ez dizut lan gehiagori jarri nahi, aste azkenean oporak hartuko dituzue, espero dugu, merezi dituzue, baina, bueno, datorren korrikara begira jarri altzarete dagoeneko. Bueno, dakigun goza bakarra da, marzoen 14ko 24 izango dela, eta horte biko ititan izango dela, bai? Horrein ez, eratzen dugu, apurtu baten korrika huiti, hor, bila balantzeak eta guztio kontu horiek batzarroi orkestu barrekoak eta ekainaldean egingo ditugu, eta iraialdean jarrikoa da, 24. korrikari begira. Korrikak azkenean 2 urteko prentsakuntza lana dauka, eta ikustenen ari gara tamaina ere itzela zen ari dela, eta orduan goza batzuk findu eta konpondu barko ditugu urrengo korrikarako, beti hobetzea beti dabako gure naia da bai. Eta, bueno, hobetze aldera edo gauza onak mantentze aldera, 24 orduko zuzeneko hori mantenduko duzu urrengo ediziorako, ze sareetan behintzat, haze adikzioa sortu duena korrikaren zuzenekoak. Bai, gara ipatzen zidan batek korrikamanoak sortu ditugula, Eta bai, egia da, jende asko jarraitu duela zuzenekoa, eta arrakastan dira izan duela. Ez dakit hori egin barrega kontu bat izango da, telebistekin, elkarlanen ibiligaden ez ere telebistaz berdinekin, egin barko bai ekin du bai, ikusia berre zuzeneko mantenduko dugun, ez dugun mantenduko, adibidez leku batzan kobertura arazoak ere bat zeuden, eta zatitzo batutan kortilla bat sortu bai izan dugu, ez egolako irudirik, baina bueno, hori guztia hitz egiteko da hemendik aurrera, eta ikusi hori talogarren horrek zer ematen duen. Eta Asier Ramondok, korrikak irauten duen 10 egun horietan, aurreko prestakuntza guztiaz aparte, eta jakin da, korrikan, furgonetetan dabiltzan lantaldeak, lan fina, oso fina egiten duela, ez dakit, egunean zehar edo gauean esnatzen denean eta, baldu joera hori, streaminga pizutean ondoa zen eta den ondo ote doan, eta edo lasai egiten duela Asier Ramondok korrikako egunetan. Bueno, lo lasai ez du egiten. Ni normalean zuzenago, ordenagaia piztu barik, zuzenean furgonetero egiten die telefonoz. Galdetzeko zelan doan kontua, baditu gore horre izan daldaketak, eta horretegi batzuk orduan hori normalen beti zaiatzen gara, txonda azten danean eta txonda maitzera doanean deitzen, eta gero haiek ere edosin eraso balago, telefonoz deitzen naute, telefonoa 24 orduz piztuta, eta mesanotzean egoten da korrika egunetan. Bueno, Asier, mila esker gurekin tartea hartzeagatik, gaur ere egun zoroa izan duzuela, baina, bueno, besterik gabe, ez dakitzuk zerbait gehitu nahi baduzu, zeo ze esateko badaukazun. Eskerrak eman mundu guztiari, Euskal Herriari, ibili delako korrikau sakatzen atzetik 10 egunetan zehar, komunikabidei ere egin diguzuen jarraipenagatik ere eskerrak eman, eta beste barik, korrika harikak antolatzen du, baina guztiona da. Mezu honekin gelituko gara, mila eskerra Asier, deskantxa ezazuela, biharamuna pasa dezazuela ahalden ongien, eta bueno, balantzeak eta guzti hori egiten dituzuenean, eta hasten zaretenean berriro gauzatxoak ematen jarriko gara berriro zuekin harremanetan, eta ea lortzen dugun informazio pixka bat, agian zerrendako ez, broma, hori sekretua da, mila eskerra Asier eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko zuei, horrengo arte, ongo gara. Agur.
Baina guk kateari eutxiko diogu, Karmele Jaiok esan zuen bezala. Eutxi behar zaio kateari, eta guk jarraituko dugu, ene bada, korrikaren abestien indarra, mesedez. Hori ere bada korrika, Baina mondori galdetu diogu eta nik zuei galdetu nahi dizuet, Maia, Julen. Zuen aurtengo korrikaren ze momentu gordeko duzue betirako, oroimenean. Zuek bizitakoa, edo saretan ikusitakoa, edo entzundakoa, ze momentutxo interesgarriak bizi izan ditugu, Bai, nik neroni bizitakotik hasiko naiz, eta lehen aldia zen, korrikako hasiera abiatze egun bat bizitzeko aukera izan dut aurten lehenengo aldiz, eta niri amurriokoa, egia da Basierrek esan du ez, bere kasuan Laudiokoa izan da, bare bereziagoa, baina egun hartan ikusi genituen irudiak ez, arratsaldeko 4:00 Amurrion neuriagoian berari zuen, eta ordura arte jendea ez dakik non sartu zen, egia da hori ere, baina arratsaldeko 4:00 plazar zuen itxura zegoen giroarekin, eta lehendabiziko metro haiek nola egin zituzten, astenatokitik jetxi, eta ekako irakaslek beraiek nola egin zituzten ikustea, niretzako oso hunkigarria izan zen, eta gero betiko ez, norbere herritik pasatzen den momentu ere, berezia izaten da, eta aurten ez dugu korrik askorik egin, ez gara korrik asko egitekoak, baina tira, momentutxo hori aurreko ostiral iluntzean bizi izan genuen, eta ni behintzat horrekin geratuko naiz. Nik ere bi dauzkat, noski bat lezon pasatzen denean, gainea, lagun asko hartzen zuten lekukoa, eta, beti da politia ez. Baina, egontzan momentu bat, herriberan, lodosan, nire lagun batzuk bertara joan ziren korrika egitera, eta nik lotura asko daukat zonalde horrekin, eta oso polita eta oso hunkigarria da niretzat bertan euskara bizi eta korrika ikustea, eta bertako jendeak nola aguantatzen duen. Zebeaien errealitatea ez da gurea bezalakoa, ez da urrutitik ere, baina bai, oso polita iruditu zitzaiten eta oso hunkigarria egon ginen lezotik ikusten zuzenekoa bertatik pasatzen zen bitartean, eta hori ere oso polita izan zen. Eta asko gustatu zitzaiten, zuk leno aipatu dezuna zuzenekoarekin saretan sortu den zu korrikako zuzenekoa eta ni plan berezia eta ezakitzen olakoak asko gustatu zaizkit. Ere bai, eta zu? Niretzat nik hori aipatu bertuen, egia da ni ere enaizela behin egon enintzela. Aurtengo edizioa arte behin egon hasiera ekitaldi batean, eta aurten naiz irraterekin izan gara, eta oso ederra izan zen, eta oso urduri jarri ginen, baina gero oso politia izan zen, baina zuzenekoa. Hori izan da niretzako ze zoragarria, 24 ordu, edozein ordutan sartu, eta nintzen denbora luzez egoten ikusten, baina minututxoa batzuk, eta ikustea, ez dakit, sartu eta arrankudiagan norbait dagoela Doraemonetaz mozorrotuta. Otu zaiolako, korrika festa dela, ze korrika aldarrik apenaz gain festa ere bada, jantzi bertzuela Doraemonen mozorroa, eta jun bertzuela korrika egiteara, hori iruditu zait zoragarria. Edo beste une batean aur txikiak ikustea korrika, eta sartzen zara egun horretan bertan gauean, eta ikusten dituzu, ez dakit, pertsona helduagoak edo familia osoak, eta zoragarria iruditu zait. Gaurko eguna badirudi ez, aje emozionaleko egun horietako dela, eta Iruñan Sanferminetan egiten duten bezala, ez? Gutxi gau geratzen da ja, berak esan du, urte bikoitietan jarraituko dutela, eta 2024ko martxoaren 14tik 24 izango da, beraz, gero eta gutxi gau geratzen da. Korra izatea. Baina gero eta gutxiago geratzen da arratsaldeko 6etarako, beraz guk saioa agurtu behar dugu. 2 ordu ez dago gaizki Netflixentzat luze egian, baina guri... Iritsiko daguna, Iritsiko daguna. Guri motz egiten zaigu zuekin soilik 2 ordu egotea. Beraz, bihar berriro arratsaldeko 4etan, naiz irratiaren sintonian, hementxe izango gara. Bitartean, txintxo portatu. Hamaikak bat egiten dute, urrunago joateko, urrunago. Batekoa
Calm and bigarren kafea.